Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri, bigarren kafera ongi etorri, etorkizunera. Izan ere gaur, abenduak 2, etorkizunaren mundu eguna da. Duela urte pare bat sortu zuten UNESCOk sustatuta, aurrera begira jarri eta aukerei eta mehatxoi buruz hausnartzeko egun aproposa omen da. Adimen artifizialari buruz, klima aldaketari buruz, zibertsegurtasunari buruz, teknologia, biologia sintetikoa. Aurtengo leloa aurre ikuspena aldakortasun garaietan da, baina aurre ikusi aldaitek etorkizuna. Gure zai, da gure txai, begietan ikusi detegia, berriz ziltzatuta hemen erbia, baina hori ezin gure zauria. Begietan ikusi detegia, berriz ziltzatuta hemen erbia, Nolako izango ote da mundua urte batzuk barru? Davoseko goibilera horietan saiatzen ari dira aurreikusten PwC, Deloitte eta EI bezalako aholkularitza enpresek urtero argitaratzen dituzten etorkizunerako tendentzia eta aurreikuspenak. Baina guk nahiago izaten dugu irudimena. Utzi auditoretzak eta politikariak begira diezaiogun zinemari eta liburuei ikusteko nola irudikatzen zuten etorkizuna. 2027, adibidez, Bota. Children of Men pelikulak erakutsi zigun aspaldi. Pelikula honetan ikusten da antzu geratu direla emakume guztiak eta horrek gerrak eta gatazkak eragin dituela. Zibilizazioa kolapsoan dago, gizadia desagertzear dagoelako. Bueno, egia esan lehengo urtean osasunaren mundu erakundeak argitaratutako txosten baten arabera, populazio helduaren 17,5 inguruk, hau da mundu mailan 6 pertsonatatik batek antzutasuna bizi du eta gorantz doa dotua. Beraz pelikulak oraindik ez du asmatu, baina egon. Bizia buruz ondo ikasia 2029 nolako izango ote da? Terminator pelikulek diote gerra bat piztuko dela urte horretan gizakien eta roboten artean. Gudu hau iristen bada, Arnold Schwarzeneggerren bila joan beharko dugu. Antzeko zerbait gertatzen da, barkaidazu, Antzeko zerbait gertatzen da iRobot 2004ko pelikularekin, 2025 urtea, Chicago. Gizakiak giza itxura duten robotekin elkar bizi dira, haietan konfiantza osoa dute, robotikaren 3 legeen arabera kokatzen baitute, baina ez ustean robot batek zientzialari bat hilko du eta Will Smithen pertsonaia jarriko dute hori ikertzen. Robotekin gerrak etxezkit interesatzen, Badaude gauza interesgarriagoak, adibidez. Meet the Robinsons animaziozko filmean diote 2027an kotxeak burbuila hegalariak izango direla. Belazeak oso berdeak izango direla, zeruak oso urdinak eta igelek abestu egingo dutela. Hori bai ona. Igela zankexa, berde izatia ez dala errexa, ugaztu nile txua izan balitz pentsa. Belarditan beti galtzen den, txakur berde oizetako den, ongi etorri kluberan eska, irikita dago krisketa. Borondatia hoietzen, baino berdin bihurtu ginen. Bokazioa hoietzen, baino berdin bihurtu ginen. Gure planetan etzegoen. Tira,
Hala ere, pelikulei erreparatu gabe ere badakigu nolakoa izango den etorkizuna. Aurre ikuspen bat botako dizuet, Etorkizunean, kontzertu askotara joango gara. Ba, 7 hilabete barru, 2026ko ikainaren 19 eta 20an San Mamesera, Zetaken kontzertura, 5 hilabete barru Bartzelona eta Madrilen ETS-ren kontzertura, eta 16 hilabete barru 2027ko martxoan Miribilara, Bulegoren kontzertura. Eta urtebete barru, Nafarroa Arenara bertsoak entzutera, 2026ko irailean hasiko da Euskal Herriko bertsolari txapelketako lehen fasea. Finala, urte bereko abenduaren 20an izango da, igandearekin Nafarroa Arenan azken txapelketako finala ere, han jokatu zen eta datorrena ere hantxe izango da. Herriak ta hizkuntzak zuten norantzari, gai gehiago lotu zaio lengo ardatzari, ta munduak hartu du itxura latzari, aurregiteko beraz laguna altzadi. Bultza hainbat borroka ederren martxari, kontrapixu eginez eskuin balantzari, txapela bete indar mingaina dantzari, borroka irabazteko desesperantzari. Aurreko irabazteagatik badakigu hurrengoan ere txapela lortzeko leian egon daitekeela, aukera hori duela, baina bere aukera izango da. Guk behintzat gustora ikusiko genuke. Itzordu gehiago ere baditugu 2026ko martxoaren 19tik 29 atarratzetik Bilbora korrika egingo dugu, 10 gauren eta 11 egunen buruan. Bilbora iritsita lekuko barruko mezu sekretua irakurtzeaz gain, egun osoko jai egitarauaz gozatzeko parada izango dugu. Etorkizuna eraitzeko ordea, ezinbestean iraganari begiratu behar diogu. Horregatik UNESCOk etorkizunaren mundu eguna ospatzera bultzatzen gaituen bitartean, ohiturak mantentzeko sekulako lana egiten du. Ba, begira diezaiogun elkarrekin iraganari. 1940ko abenduaren 2 Zornotzako hierriko euskarazko inskripzioak kendu eta gaztelaniazkoak jartzeko agindu zuten agintari frankistek, euskaraz idatzitako harriak kendu behar izan zituzten hauen jadek zigortuak izango ez baziren. Eta 40 urte beranduago, 1980ko abenduaren 2an, Nafarroako erakunde publikoetan ikurrina erakustea debekatu zuten. Nafarroako legebiltzarrean PSOEren proposamena aurrera atera zen UCD eta UPN alderdien babesarekin. Nafarrudalek soilik Espainiar bandera, Nafarroakoa eta dagokion herriarena erabili ahal izango zituzten aurrerantzean. Eskutatu nahi digute gure bizitza goraren grina, zer sorgina, ta mesede sendatu ezagon gure ikurrinak aukiduen mina. Geroz eta gorragoa da bizitza, dena guk egitea bera jartzen digun badintza. Independentzia guk behar dugun hitza, auki dezagon askatasunaren gitza. Eta gu, dena okerro dagoela dakigu, beste istripu eta beste diru gatigu.
geratuko garela esaten digu, Espainiaren porrotaz izango gara testigu, eta preso gehienak dispertsatuta. Ba, hildo beretik jarraituta, 1974 abenduaren 2an Amerikako Estatu Batuetan Berkeleyko adierazpen askatasunerako mugimenduak deituta, unibertsitateko plazan protesta egin zuten milaka ikaslek. Literatura politikoa banatzeagatik zigortutako 4 ikasleri babes adierazteko egin zuten protesta. Poliziak 800 lagun atxilotu zituen eta ondorioz protestak areagotu egin ziren. Ba, guk ez dugu protestarik egingo, baina beti bezala lana pranko. Aitor, heldu haien etorriko da gaur gurera, ostiralean hasiko den BBK Mendi Film Bilbao Bizkaia festivalaz hitz egitera. Euken Larrarterekin irakurri beharreko 50 liburuen zerrendaz ariko gara, aitortu behar dizuet, esan dizuet, nik soilik 6 ditu dala irakurriak tartean, obabakoak. Lehen aldiz, berriro podcastaren urrengo atala ere entzungo dugu, Pablo Zurutuza musikariaren eskutik. Eta kontu gehiago, abenduak 2 ditu gaur, eta asteartea da, ongietorri guztioi, bigarren kafera, naiz, irratian zarete. Espero dut epaimaia jakitea baloratzen gaur oso nire lankideen gainetik aritu naizela dantzan. Ez baldintzatu bueno, epaimailaren lan. badoa nire hausnarketa txikio. Entzuleok, zuekin Julen Goikotxe Arbe gozo, egunon? Baita zuei ere. Eta zuekin Goiuri Ezeiza Arandia, egunon? Bueno, hori zuk esango duzu. Hasi gara. Bueno... Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1081 garrena du, abenduak 2, goizak 10 eta 18 minutu, gu 3, urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongitorri guztioi, naiz irratian zarete bai, bigarren kafean. Amestu dudana, lortu gabeko beste helburu random bat Kosaldu artean pentsatu dut esan nahian Ea nina izen ala mundu aurrera zoana Ni nahi dut altu eganekin Baina enaiz inoiz ateratzen Gelati borroka kondatatu erromen dira Ametsak ere bai, txantxangorria naiz Gelako zapaian Beleren ita kasutan honekin abiatuko dugu gaurko entzuleok, jakin ere badakizue, bihar gurekin izango dela, Lider Hernando, Bele proiektuko arima eta frontwomana, eta formato akustikoan egingo duela, disko, ezin hitz batean definitu, baina soulero, disko giroko, diskotzar honen defentsa egingo duela bihar gurean. Justu Durangora abiatzeko atarian, guk oraindik zuzeneko musika izango du hemen, eta Durangotik bueltan ere bai. Durangon berriz, gitarrak aparkatzeko eskatuko dizkiegu artistei, eta hitz soilean defendatu beharko dute. Euren lan asko ari dira orkesten azken orduetan, jakin dugu esaterako Izaki Gardenakek ere, inoiz argitaratu gabeko kantu bilduma bat aurkezteko asmoa duela, Julen, eta horrelaxe, egunero eta orduero agertzen dira azken nobedadeak, eta
poza ere ematen digu, eta adi ukitzen gaitu, zer atera eta zerrez, batzutan, izaten dugu, zerbaiten berri, edo, esperoan egon gaitezke, baina ni behintzat Izaki Gardenaken honek ez ustean harpatu nago. Eta pixkanaka urtetik urtera badirudi, nork beranduago iragarri bere argitalpena hor ere apostu moduko bate badagoela, ze azkenean ez iritsiko gara, ez dakit, Durangoko azoka marter ditan irikitzen baldin bada, argitalpenak azkenekoak 10 eta 25 horrela ezagutuko ditugu, baina bai, Izaki Gardenak iragarri du, lantxo bat, bildumatxo bat kaleratuko duela, eta nik badut gogoa, bildumatxo hori entzuteko, ea, ze abesti berri edo ze bide berri hartzen duen Izaki Gardenakek esan dute, abesti batzuk jada beste bilduma batzutan edo agertu direla, baina abesti horiek elkarrekin bilduma berean, kasu honetan izango ditugula, beraz, gogotxu, Basaguren eta Kuadrillaren lana entzuteko. Gure txatari begirare jarri beharra daukaguz, hemen Durango oso presente dago, Gorka Santestebanek dio egunon, Julen, prest altzaude Durangorako? Beharko? Juri, zu eta biok, nolabait, besterik gabe, prest egon edo ez egon, Gorkari, axola zaiona. Hori implizituki da, prest altzaude biok aguantatzeko. Ara okerragoa, Juri. Ez da soilik gureak bost diola Gorkari, baizik eta... Zama bat gara, Julen entzat. Bai. Eta Gorkaren kezka bakarra Julenen ongizatea. Bai. Ondo da, Gorka, ondo da. Ez que nuen hau espero zugandik, baina tira. Aregia da, Julenek istripu larriak bizi izan dituela Durangoko aurreko edizioetan. Istripuak edo erasoak, Durangoko ambulategia ondo ezagutzen duela, baita ere... Durangoko ambulategian mundu guztiari bere aurretik pasatzen utzi nahi ziola. Ez, hori... Gezki sentitu nintzen, han jendea izurratuta zegoen, eta niri sartu ninduten, da pentsatu nien, ostia ez hau earki, hau edenen aurretik pasarazi haueneako. Gorkak dio, nire maite duta da, atzo ze ederra gaua filma eta zuzendariarekin zederra Paulekin solasean egotea, Paul Urkijorekin solasean aritu zen atzo, Gorka Santesteban, eta ze ederra aste hontan bi idazle izango ditugula kulturzazten, Gorka Erostarbe eta Antxine Mendizabal. Ondo Gorka, lanean tope. Gora Kultura eta Durangon, bani biliko dira, ezta? Mugan, Ander Murillo, Latzen, Jon Kas, Maider, eta gehiago, eta tartean zehingo du Gorkak guri kafea eraman. Postala iritsi altzei zue dio. Ez dugu postali jaso? Ez dugu postali jaso. Postalak gaur egun motel iristen dira, Bai. Hainbat herrialdetan posta zerbitzuak entzekotan dabiltza, eta hemen azken erromantikoak gabiltza erresistentzia, bai. Eharra dantza, 2308. Zer dau? Nola interpretatzen da 2308? Ada, ez dauka izan gata ez buru gure dantzen valorazioaren kontu honek. Uste dut, egunen batean ja gainditu egin behar dugula talde batera utzi. Bai. Inigo, notatzen da, kirola egiten duela. Inigok kirola egiten duela notatzen da. Izango litzatek esaldi, Bai, egia da, Inigo kirola egiten du, piraguarekin gora eta bere biltzen da, eta... Gaur ere hor nabile euripixiat egin gote duen hori ibaia betetzeko. Badut plana, baina plana dago emariaren baitan, goizean eska xamar zegoen alegiko aforoan, antxe 0,50 markatzen zidan eta hori gutxi xamar. Sentitzen dut, baina tertzera manda dago. Bai, baina goizean zehar botako duzu zer. Gutxi. Ja, nik ere esperantza ondirik ez daukat. Bai, eta badakita Aitor Goikoetxeak ur gutxirekin gogorik ez duela izango ibaian sartzeko. Azken errepaso bat botako diote Julen, orentxe alegin, 0,50. Gaur uste dut Uxu Alberdi irakurtzeko eguna izango dela. Eza plantxarra. Ze hori ere egin barra daukago Durangora begira. Tira, gure maite dutekin abiatuko dugu gaurko saioa, egunero bezala, eta maite dut hoien artean lehena Julen Goikoetxearena. Begiran, nik ez dut maite esango dut, emanaldi bera inguruko baldintzek zenbat aldatu dezaketen. Esan nahi dut, eta adibide jarriko dute. Ostiralean eta larun batean, kontzertu bat ikusteko aukera eta bizitzeko aukera izan nuen, oso baldintza eta testu inguru ezberdinetan. Ostiralekoa izan zen, kontzertu akustiko bazen, ostiralekoa izan zen Azkarateko elkarteko 2. solairuan, toki goxo bat, toki itxi bat, toki bildu bat, eta tokiaz aparte, bertaratu zen jendea ere, horretara joana zen kontzertua ikustera, eta sortu zen oso giro goxo bat, errespetukoa, isiltasunarekin, eta kontzertua zoragarri joan zen. Aldiz, hurrengo egunean, beste testu inguru batean, egun osoko ekitaldi baten barruan, kontzertu bera, leku ireki batean, akaso behar lekura egokituta etzegoen soinu ekipo batekin, eta
jendearen jarrera ere oso ezberdina, jendea hizketan, erabat, kasik ere esango nuke niri momentu batean, jendea nahi duen egiteko askatasun guztia dugu, noski baietz, baina kontzertu batera hurbiltzen zarenean, eta akustiko batera ere gutxiago, ez joan hizketara, ze une askotan, eta ni saiatu nintzen, volumena igo kontzertuarena, eta konturatzen nintzen inguruko jendeak are eta ozenago hitz egiten zuela, eta hori, maite deztu dana hori da ez, ostiralean hain goxo, eta larun batean, kasik ere denak garbi izaten hasita, nik oso haserre amaitu nuen kontzertua, eta ez dut maite, emanaldi bera, inguruko baldintzek, eta hori ez dago gure esku, baina hainbeste aldatzen dutenean. Zein da zure itxasergia, zerk ematen dizu bizia. Batzuetan egiten dut bat maite dutekin, kasu honetan batez bi egingo dute maite dutarekin, ze Julenek sufritu zuen soinu mailean, eta nik sufritu nuen holtza gainean, beraz, zer esango dizuet, batzutan gogoan garriak dira kontzertuak, eta bestean gogaikarriak. Hori da. Halako, biak daztatu genituen asteburuan, tira, onarekin geratu behar, eta dudari gabe. Earki afaldu onazkaraten, Ya te digo. Ointxe oi asko plater hori maigainen jarriko baliate, nik gozari egin da nuen. Nik beldur daukat, nik beldur naiz, barkatu, Goiuri txanda ematen badiot ohiko moduan maite dutak enduko tedian. Bai? Nirekin loturari dauka zure maite dutak? Ez dauka loturari. Nereak bai dauka zurekin. Bai. Ez diazuk enduko? Ez izut kenduko. Zure maite dut entzun. Nere maite duta da, begira, ikusi dut, gezurra. Ez dut ikusi, Julenek kontatu dit. Diario Baskon egin dutela elkarrizketa bat Juana Asensio izeneko emakume bati. Kontua da, Juana Asensio badela Habana itxasontzian joan zen ume aurretako bat. 1937an kanpora bidali zuten aurretako bat. Ez da be proiektu erraldoi hartan askotan hitz egin dugun proiektu harren baitan. Eta ilusio egin ditie, irakurtzeak ez, bere testigantzak eta bere kontakizunak, zergatik guk hemen bigarren kafean egin genuelako podcast bat, Habana 1937 izenekoa, kontatuz, pixka bat, fikzionatuz edo, errealitatetik, testigantzetatik abiatuta egin genuen horrelako relato bat, kontatzeko nolakoa izan zen Habana barkuaren prestakuntza, nolakoa izan zen umeaien bidaia Ingalaterrara iritsi ziren arte. Uste lan polita egin genuela, emaitza ere ederra izan zela, eta gaur Juan Asensioren kontakizunak irakurtzean, pentsatu dut, ze interesgarria hau, eta zenbat ikasi genuen guk baita ere, lan hau egin genuenean, Habana egin genuenean. Eta bide batez, entzungai dago ohiko plataformetan, ezagutu nahi balin baduzue historia unkigarri hau. Esmezek ez dik informazio gehiagirik ematen. Zer dakigu beste ez? Albiste txarrak. Xulutzen egunerokoak turista edo ume batena dirudi, baina Kinslek datozen hilabetetako asmo eta aurreikuspenak kontatu dizkigu. Hementxe Habanaren doinu eta testigantzetako batzuk, inorke harrapatu nahi balin badu, Goiurik esan da bezala, plataforma digitaletan baduzue, baita bigarren kafearen webunean, naiz irratiaren webunean ere, topatuko duzue. Hau eta beste inbat podcast ere gure webunean dauzkagu, eta tira, egun nola euritxu xamarra dago, goizak gero egia da tertzera jo duela esan du Julenek, baina akaso, goizean lasai egoteko aukera duzuenok, enbidia latza ematen dit, jakiteak orain egongo dela jendea beretxean, orain pijama jantzita kafea prestatzen, igual asteburuan lan egiten duelako, edo bere lan ordua beste orrutegi batean dagoelako, eta, Habana horrelako izan kafe batekin etxean lasai entzuteko, oso da egokia. Nik nire maite duta kontatuko dizuet entzuleok, ze atzo, hemen berando hartik emiltzan lanean, lana pilatzen ari zaizkigu, Durango goren hurbiltasun horrek ere sortzen du, lankarga, irakurri beharrekoak, entzun beharrekoak, eta bestelakoak, eta gainera bisitan etorri zen Janire Arantzabe esan ezin, ikusiko zenuten, gainera, story bat elkarabanatu duela, gure lankide Imanolek grabatu ziona hemen gure estudioan, Koreako gitarra urdin horrekin, Goiuri ez dut historia berriz ere kontatuko lasai. Eta kontua da, Goiuri ere bapatean agertu zela hemendik, Imanol hemen zegoen, Janire ere bai, eta nik pentsatu nuen, igual afaltzera joan gindezke. Pentsatu egin nuen, enuen ezer esan. Ez zuen ezer esan. Norpegian keinu bat egin nuen, eta nire burua nolabait autozentsuratu egin nuen, pentsatuz. Agian jende honek, astelen buruzuri batean ez du, ofaldu nahiko, eta ni hemen nire
beti prest jarrera honekin, isilduko naiz. Aurpegi keinu bat egin nuen, keinu txiki bat, eta Goiurik esan zidan, bai. Danik, ez da posible emakume honek ulertu izana, nire aurpegik eran zer esan nahi nuen. Eta orduan egin genuen jolas bat, danik idatzi nuen mugikorrean, eta janireri erakutsi nion, eta esan genion, bueno, Goiuri, esantzazu, zer pentsatu du Inigok? Eta esan nuen, Inigok pentsatu du, agian, lau hauden ez hementxe, egun ona dela afaltzera joateko elkarrekin. Eta hori zen Inigok eta alaxe zen, entzuleok, alaxe zen. Nik muturkera horretan irakurri nuen, Inigok pentsatu zuela, hemen lau lagun daude, joango gara afaltzera. Bai, erabat, holaxe izan zen. Eta maite dut hori eta... Zuere bai, Goiuri, zuere maite zaitut, nosi, badakizu baietz. Bai. Gorka Santesteban, ni etxen, pijamakin. Gero hospitalen proba bat daukat. Historio polita. Jo, ez errex, ez da? Bai, guk gauzak errex egiten ditugu ze. Maite dituzunekin denbora pasatzeko gauzak erreztu egin bardia eta ez zaildu, askotan hori eraztu egiten zego. Eta mendik Gorka Santestebanek ere esan digu, hombre, elduaien egunon, Aitor elduaien egunon, eta ongito, Bigarren kafera. Berdin, egunon denoi. Maite dut eskatu behar dizu. Jakin zenuen eskatu egingo genizula. Ez betikoa, iritsi eta alakotan astetzen ate horrekin, eta oin ez asmatu beharko dugu. Eta bertxotako nola sekula ez deten izanik habilidadeik, zozeatako da. Neukan buruan bat, zeia Goiuri ikusi eta asiatikan petraltxo zehola. Eta honen besten esan dut, maite dut, hoi goixatzeko aukera batekin etortzea, ezta? Bestak beste nire gai honekin, ze ni nerera, etorren ez, ezta? Mendi filmez hitz egitea. Baina beste hau tziazu esaten, fascinantea da kontatu dezu noi Inigo, baina... ezautzen geha elkar, ezta? Eta ezautzen gehan enetik entzulek ere jakin bezate, hauek egiten duten juntai zoia bakoitza bukatzen dela afari batean. Edo ez? Baliteke. Intuizio horiek nik ez dakit, Bueno ez, hau la bota eta humore pixka bat, ezta? Petraltxo, ondo? Pixkat bai. Ara? Jak? Bueno, atera naiz? Atera zara. Horren zalantzarik ere nuen. Bertso txapelketa batera orkestuta ere, akaso aterako zinen zu. Batira Aitor elduaienek gauza askoren inguruan hitz egin dizaguke, ez daukagu zalantzarik. Egia da gauza horien artean ardaz batzuk ere horregongo liratekela. Ziurrenik bidaia, abentura eta kirola. Eta bidaiak, abenturak eta kirolak eraman zuten aspaldi. Osagai hauek guztiak lapikoan jartzen dituen. BBK Mendi Film Bilbao Bizkaia jaialdian murgiltzera, beraz entzuleok horixe izango dugu izpide. Urrengo minutuetan egunon guztioi oraindik esnatzeko bazarete, ze gauza ederra, goizeko 10 eta 34 oraindik esnatzeko zabiltzatela. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. Abenduak berekin dakartza hainbat hitzordu, konpromiso, bilkura, ospakizun eta beste hainbat kontu. Batzuk etorriala joaten dira, baina beste batzuk errotuta geratzen dira gure artean. Horren adibide da, BBK Mendi Film Bilbao Bizkaia Festivala 18. Mendiko kulturaren kanpaleku nagusi bihurtuko da Bilbo, abenduaren 5-tik 14. Bateko eta besteko film ugari, estreinaldiak, etxeko ekoizpenak, hori guztia eta gehiago eskainiko du jaialdiak, baina aurtengoan antolakuntzak ere egin du barrura begirako ariketa moduko bat. Egiten dutenak alor ezberdinetan sortzen duen inpaktua aztertuz. Eta horretan ere, azpimarra egingo dugu festivaleko komunikazio arduradun den Aitor elduaien Mateorekin datozen minutuetan izango dugun solasaldian. Eta dena esaten hasita, abenduko hitzorduen artean ondo errotuta dago, Aitorrek gurera egiten duen bisita ere. Aitor, egunon? Berrein, egunon, berrize. Dena prest? Bai, egia esan bai, lehen keinu batez esantan zerian, ze ja prest, eta bai, aurtengo ere ja bete-betekoa dator, eduki guztiak ja badauzkagu, gonbietuen eta baieztapena konfirmazioak ere bai, eta, bueno, ez gutxiren faltan, ja prest daukagu dena, atretzoa. Aitor, nolakoa da zuentzat lan urtea? Esan edute, abenduan, hasten da abendu hasiera honetan lehertzen da festivala, baina pentsatzen dut lan urtea, gero menditurra ere izaten delako. Nola banatzen duzu lan urtea? Bai, hau
amaitu orduko, ja urtarrila hasten gara, atzera begirakoaren balantzeak eta memoriak eta egiten, bai? Gero, ja, behin horiek dominatuta, bete-beten sartzen gea egutegi horretan, menditur egutegian. Aurten ere urruti gabe 2025ean urtarrilean abitu genuen Gijonen, eta azaroaren 20-21 buelta hortan bukatu genuen Potesen, Liebanan. Hortaz, hor zabaltzen da, egia da break txiki bat eginda udan, baina gure beste demoraldi hori eta gure lan hori, ezta? Urtean zeharreko menditur lana. Gero bide batez ja hor sortzen da baita ere CVC foto lehiaketarekin daukagun harreman horretatik, baina edizio berriko kartela hautatzearen nolitere ambiente hori, girotxo hori, eta aldi berean baita apirilean pizten da izen emateak pelikulak aurkezteko EPA, ez? Eta apiriletik irailera bitartean eusten dioguna. Beraz, baten eta bestean tantaka beti entretenituta. Baina egia da, bereziki ja iraila iristen denean eta ezurdura, festival nagusiari ezurdura ia prest jartzen diogunean, ura ezurdura hori janztea tokatzen dela, ez? Eta hori bereziki ja irailetik aurrera egiten du. Eta, irailetik aurrera izaten dena inkretxendo. Dena gora, guantxe data hauetara iritsi bitartean. Aitor, geroxo galetuko dugu, aurtengo jaialdiak emango duena, baina sarreren ere aipatu dugu, egin duzuela barrura begirako ariketa moduko bat, egin duzu nolabait ere jaialdiak sortzen duena, ematen duen hori, ez dakit kuantifikatu den hitza nolabait ere neurtu duzue, eta hor bi alor ezberdindu dituzu, alde batetik alor ekonomikoa, eta gero alor sozial-kulturala edo, izango genukena, zer nolako ariketa izan da? Batetik, babesa bagenuela jakin bagenekien, ez da, babes ekonomikoa edo, ez, babes lehen eskutik iratorrena, inaundi batean, eta dena esan behar bada, babes instituzionala dena. Eta horri begira, bageneukan, kezka bat, gure ametsak eta ilusioak ere eduki dezakegun aurrekontutik oraindik ere gorago doaz, ez? Jaialdia beste modu batean egin alizateko, edo are oraindik ere jantziago egin alizateko. Baina, bide horietan, bageneuzkan gure kezkak ea guk sortzen deguna, ez? Adegia beti izaten den retorno edo alako hori eta zenbateko ote zen, ez ote zen, eta gero zeu izan dezela, ez da? Arlo sozialen ere ikusi nahi genuen, ea gure populo horrek, mendi izale, deitzen diogun horrek, zeta hori itzelarriz jarrita, ea zer iritsi zeukan jaialdiaz, festivala, zer botatzen zuen faltan, zer ikusten zuen ondo baloratua, eta, balako tankeran, ikerketa bat enkargatu zen, eta ikerketa hori Euskal Herriko Unibertsitatetik etorri da, eta aldi berean baita ere, kultumetria enpresak egindu ez da, hor Álvaro Fierro irakasla izan da koordinazioan aritu dena, eta haren eskutik etorri den ikerketak, guretzako oso datunak eman ditu. Eta, horrain izango dut, batipat ikertzaile hauek epatuta, seguritatea izan duen ikerketa bat izan dela. Ze aletu, ze azpimarratuko zenuke dauden datu horietatik? Ikusten dela eragin ekonomiko aldetik bereziki lurraldean Bizkaian, eta inaundi batean Bilbon errotuta egotez aparte eragin nagusia, espero ziteken bezala, hor daukala mendifilmek, ez? Eta handia dela, ez? Besteak beste, ikusten da, ia €1.000.000 eragin ekonomiko induzitua daukala. Eta hori zifretan, kopuru handia da, ez? Eta batipat ere, Bizkaian zentratuta, ez da? Gero hortaz aparte, eta hori alor ekonomikoko datu utxetik aterata, nik uste alor sozialak baita ere gogo bete gaituela, ez da? Nolabiteko oso puntuazio simple batzuk eskatzen ziren, 10 bitarteko puntuazioak, eta hor bataz bestekoak oso gora jondira, ez? 8tik gorako puntuazioak izan dira, izan bataz besteko puntuazio orokorrean, izan baita ere eskaintzen ditugun pelikula hoien kalitatean, festivalaren izenean transmititu nahi izaten ditugun balioien feeling edo konplizitate horretan, empatia horretan, eta denetan datuak oso gora etorri direla. Eta zentzu horretan pentsatzen dut, jasotako emaitza horiek berresten dutela, ez? Lanean ondo ari zaretenaren, edo bideari eusteko gogo hori? Hala ematen du, eta benetan gu bestela ere nahiko energiaz bagaude, eta 18 urte bete ditugu, eta gauza batzuk aldatzen dira, esate baterako horlako gauzak, ez? Denboraren joanian. Baina bestelakoan berrestea da, eta ikustea, hildo politian gabiltzala, ez da? Kendu gabe, beti egon litezkela berritzeko gauzak, eta gauzak berriz ere, beste modu batera egiteko aukerak, eta hori dena balio eman nahien. Aitor, pixkanak aurtengoari begira jarrita, esan dugu, hilaren bostean, ostiralean emango zaiola hasiera, nahiz eta ekitaldia larun baterako daukazuen iragarrita, eta hilaren 14 bitartean. Aurtengo berrikuntza edo kontutxo batzuk aipatuko ditut, eta joango zarazu horiek aletzen esate baterako, aurten Euskaldunan, egoitza bakarra, hortxe babesleku. Kanpaleku nagusia, ala ditu diogu, ez espedizio bat epailitzan, egia da, aurreko urteetan, Salabebeka izan dela jopuntu nagusia,
pixkanaka ari zen eratortzen, Euskalduna Bilbao baita ere, haren pareko kanpaleku, Azkuna Zentroko Golem zinemetan ere izan du gara, Itsas Museunen ere bai, eta urtean bai erabaki genuen dena bateratzea. Euskalduna Bilbaon bertan dena bateratzea, eta honen bestean eskainiko diren bestak beste 25 zine saioak, edo egingo diren erakusketak, edo egingo diren liburu aurkezpenak eta bar, dena, hango areto desberdinetan banatzea, saretzea, beraz, bueno, hortxe sortuko da, edo sortzea nahiko genuke girotxo hori, ezta? Bai, kanpaleku nagusi bateko girotxoa. Hori da referentziazko leku bihurtzen da, eta aldi berean, pentsatzen du logistika aldetik ere, aipatu dituzun, filmen proiektzioz haratago doazen guzti horiek, ekitaldiek eta ekintza guzti horiek ere bertan egin ahal izateak zuentzako ere, logistikoki erreztasunak suposatuko dituela. Bai, zalantzarik gabe hori ere bai. Ezperik gabe, teknikoki gauzak asko erreztuko dizkigu horrek, dena hor zentratuko degolako, ikusleentzat ere jomuga bakarra denenetik nasteko ere biderik ez. Eta bueno, gainera ikusleak ikusatzeko ere aukera izango dugu, bestak bestean 0B areto parean eta sortzen den hall horretan, Euskaldunan bertan, guk girotu egingo dugu gure, kanpaleku nagusi benetakoa balitzu zela, eta batartean Lasalbai Garagardoak eta zerbitzatzeko eta barra bat egongo da, egongo dira baita ere Liebana Poteseko produktuekin eta Kantabriako, Europako mendietako parajetako hainbat eta hainbat estan, aurten gaitegi hori eman egulako hall horri, beraz, girotxo hori egongo da. Behar bada faltako dena da, ze kanpaleku nagusi bat aipatuta, kasik askori igual Himalaia etortzen zeko oraindik ezta, eta Himalaian fama ikeragarri izan zuen bere garaian, Juanito Oiartzabalek, aurtengo protagonista nagusitako batek, bakailua pilpileran prestatzeko sekulako doaia komentzitun kanpaleku nagusitan. Ara? Eta fama internazionala zeukan hortan Juanito Oiartzabalek. Hortaraino ia iristeko moduan, Bai, haiek kanpalekuan nun jezarri, kanpoko atzerriko beste espediziotako kideak, maiz, beti joartu den ziren arengana, eta bai, Juanitok, pentsa, horrek eskatzen zuen azpegitura. Bakailoa bera eraman, eta uta best, eta bai, hortan espezialista izan da beti Juanito Oiartzabal, eta, geuk ere saiatuko dugu hori sortzen, Juanito ez dugu sukaldean jarriko, baina ala ere saltxan bai. Esaten ari zinen bitartean nintzen, pentsatzen, kanpaleku nagusi bat, Lasalbe Garagardoarekin, Liebana eta Poteseko produktuekin, hori Himalaian, holako paotxeak ez dira asko izango. Aitor, pixkanaka, gitara edo mamian sartzen hasita, eta zuk bide eman diguzulako, izen propio batzuk, aipatu nahiko nizkizuke, zuek ere aurkezpen ekitaldian bereetan azpimarra egintzen dutenak, bat aipatu duzun, bera, Juanito Oiartzabal. Pilpileran. Protagonista izango da. Bai, oso protagonista gainera, Javier Álvaro Palomaresek, Sebas Álvaroren semea denak, ura ere ikusentzunekotara dedikatzen den zinegile bada, eta honen bestean arke egin du, ondu du dokumentala, Juanitoren inguruko dokumentala, eta gainera goipuru nik uste oso erakargarri batekin, ez da, Oiarzabal, entre Juan y Juanito. Dikotomia hori, ez da, nola ere bi aurpegi horiek agertzen dizkigu, Juanitoren bi aurpegi horiek, eta aldi beran nik uste garai desberdinak, gogora ekartzen dituenak, ez da? Oso 80 margarren amarkadetan, bereziki 80an alpinismo mailan Juanitok sekulakoak egin zituen. Gero egia da, 14.000-koen lasterketa horretan, lehia horretan eta sartu zenean eta bar. Kalitatea baina gehiago nik uste kantitatea bilatu zuela, eta gerora, beste joera bat ere izan du, ezta? Eta mendireko nolabeteko gaitasuna pixka bat ahuldu edo kamustu zaionean, izan da TV star bat, eta honen bestean, alako nik uste aurpegi eta fazeta guztiak eragertzen dituen dokumental badela, ia 2 ordu, baina ia 2 ordu bat ere aspertzeko tarterik ez dutenak. Beldur genuen guek, esaten genuen, adios, Juanitoren inguruko 2 orduko pelikula, eta benetan diotxuet, eta ez bakarrik neuretik, baizik eta bestela zale bezala ere bai, oso ondo eusten duela pelikulak 2 ordu horietan ikuslea. Berak iragarri zuen, aurkezpenean edo esan zuen nola baitere, sorpresak, bere figura horrekiko sorpresak izango direla, egia da, spoilerrik ez du egin nahi, baina zuk esan duzuna, batez ere azken urteetan behin da, telebistanet ikusi dugunean, Juanito xakar baten irudia geratu zaigula, spoilerrik egin gabe, horretaz harratago Juanito bat ikusiko da dokumentalean. Esperik gabe, bereziki hori ikusiko da, eta jendeak ere baloratuko du benetan Juanitok zei bilbite izan duen mendian. Beste izen propio bat, Aitor, Edurne pasaban? Komikia. Ramon Olaza asti tartean, Ramoneko ondutako komikia. Bai, arke egindako gidoia eta Cesar Jagunoren ilustrazioekin ja badako agualako saga bat, ez da, bilduma bat, hasi zena 80ko Everestarekin, gehitu zitzaion Tximisti 74,
Gero bigarren komiki bat etorri zen, Inurrategia nahiena, hirugarren komikia Andres Espinosa protagonista zela argitaratu zen, eta esan da bezala, Mendifilm eta Su argitaletxearen artean daukagun bilduma honetan, hau laugarren aldea da. Nolabait, helburua da, Euskal mendizelaitasuneko une edo pertsonaia klabeak gakoak komiketara ekartzea, eta Edurnek behartzuen izan, ez, horietako bat, eta Edurneren inguruko komikia eginda, oso txukuna baita ere, koloreztatzetan eta evoluzioa gainerantzen baten ari da, ez? Lehenengo alea hartatik pixkanaka nola ari den hau evoluzionatzen, hor Felipe H. Navarro eta Pedro torrego zait, Villarejo, dira zerak, koloreztatzaileak izan direnak, eta sekulak ikutu eman diote lanari. Edurne bera enkantada, oso gustora da, egindako lanekin, ze bestak beste bera ere aritu da egileekin, horpoz-horpo, ia binetaz bineta, gauzak zaintzen, zuzentzen, eta bar, eta nik uste maita oso politia izan dela. Mendifilmen, jendaurrean berriz ere aurkeztuko duguna, aipatu izen horiekin guztiekin, protagonista egile guztiekin eszenarioan eta propio komikia aurkezten, hori abenduaren 6an, hilaren 6an izango da, eta hurrengo egunean Durangon izango dezue, beraz, denerako izango da Edurne baten eta bestean bere komiki hori aurkezten. Aitor, beste koizpen bat ere, aipatu nahi duzurekin, Horri Arkatz, ze Elias Urmendirekin bere garaian, Spock Croquis proiektuaren inguruan ere aritu ginen bigarren kafean, eta esan liteke Horri Arkatz hau Spock Croquisen ginga moduko zerbait dela. Bete-betian, erakusketa eta liburua izan zen ura, ez? Eskalada Croquisen inguruko ilustrazioak eta bilduz, oraintxe errematatu du Jon Herranzek, zuzendaritzan, egindako pelikularekin. Oso pelikula fina baita ere, Elias Urmendi, Rafa Elorza, Juan Carsanz protagonista nagusiak dira, eurak dira, Spock Croquis proiektuaren arima, baina aldi berean baita ere, haien inguruan guztian bildu diren emale guztiak, eta emale guztiak diogu, nazioarteko jendea agertzen zegula, pelikula hortan beraz ginga bat, proiektu horri guztiari. Pentsa ez, oso txikitik hasi zen histori bat, zabaldu da eta nazioarte mailan ze hoi hartzun duen. Bestak beste liburuak berak ere, Banfen, Kanadan egiten den mendi eta liburu jaialdian, finalista izatea lortu zuen. Bada zerbait. Aitor, zenbakitara itzuli ekoizpenen inguruan, 55 pelikula, 55 sail ofizialean, 10 zabalandi sailan eta 12 euskal ekoizpen. Mundu mailako proiektzioa duen jaialdi izaki, nazioarteko ekoizpenek ere sekulako presentzia daukate, eta zuek aurkezpenean hainbat izen aipatu zenituzten, esate baterako, puntu pare bajarriko izkizut. Gir Kleinberg, Emily Harrington alde batetik, eta besteren artean, Junko Tabei, Japoniarra ere hortxe daukagu, zertzela da batzuk aipatzea aldera, baina ze azpimarratuko zenuke, gitara horren inguruan. Emily Harringtonen Gir Kleinberg bereziki dela, ohituta gaude ez da, noriteko produkzio top Amerikarrak ikustera, aurtengoa Gil Kleinberg izan liteke ezpeirik gabe, nabarmenetako bat ez da, produkzio eta ikuspuntu eta protagonista estatuatu bat Emily Harrington, haunditan haundi izan dutakoa eskalada munduan, orain ja lasaiago dabil, baina, honek Josemirin kapitanen egin zituenak eta haundiak dira, eta horiek erakusten ditu Gil Kleinberg deitzen den pelikula honek. Drama dauka, istripua dauzka, bukaera pentsatuko dezen bezala, loriatxu bat dauka, hori ez, korte Amerikarreko olako pelikula oso potente eta gomendagarri bat. Eta besta Junko Tabei, Junko Tabei Japoniarrak 50 urte dira, 75ean Everest egin zuela, lehen emakumea Everesten. Eta haren inguruko 2 pelikula daude aurten geurean aurkeztuta. Bata fikzionatua, Japonian bertan egin dena, Donostiako zinemaldian aurkeztu zen, eta orain Mendi filmera dator. Eta fikzioa denenetik nolabait ere zerbait berria bada, Mendi filmen, gehiago izaten delako dokumentala geurean, eta honen bestean oso lan gomendagarria Climbing for Life izena duen pelikula hori. Eta bestea, egiletzan Asturiasko zinemagile bat duena, Isabel Díaz Novo, Lady Everest, deitzen den pelikula da, eta honek gehiago jodu dokumental estilora, eta honen bestean testigantzak eta lortuz egitera alako bilduma bat, Junko Tabeiren, eta bereziki emakumea eta mendiaren inguruko indar hori ekartzeko, ezta? Beraz Junko Tabeiren inguruan, aurten urte berezia. Aitor, askotan aipatu izan dugu, mendiko zinemagintza horretan, askotan irudi ikusgarriak, historia edo abentura handiak, baina karga sozial handiko lanak ere eta hoien artean Champions of Golden Valley aipatu dezakegu Afganistanen kokatzen dena. Urrezko pelikuletako bat aurten, eta hori ja oraintxetik esaten dizuet. Ben Struguleski dago horre zuzendaritzan, Mendi filmen arrasto handia utzitakoa ia astapenetatik, pentsa Gasteizen bertan ere aurkezu zuen pelikularik, Solitaire, Valhalla, bezalako pelikula oso finak eta aurkezuta dauzka Ben Struguleskik, Alaskako zuzendaria da.
Eta orain Afganistango lurretan edo elurretan garbatutako pelikula txar bat ekarriko digu. Ja titular bat emango dizuet. Dokumental onenaren gixan Oscarretarako hautagaitzan sartzear dagoen pelikula da. Eta hori jakingo dugu datorren astean bertan. Justu gurean proiektatu, baina egun pare bat lehenago ea hautagaitza horretan sartzen oten den, zerrenda horretan. Free Solo, horitzen dezue, Alex Honnonen eta Jimmy Chinekin lortu zuen Oscarra, bide horretan da dokumental bezala pelikula hauxe, Champions of the Golden Valley. Afganistan gatazkarekin lotzen dugu, talibanekin lotzen dugu, baina ez dugu sekula lotu esate baterako aisia, eskiarekin, eta kirola aisiarekin, eta lotzeko aukera ez da, hori egiten du Ben Esturguleskik, nolabiteko historiaren muina, eski alpinoko txapelketa bat da, oso rudimentarioa, oso etxekoa, tresnak eta eskiak berak ere zenbaitetan eskuz egindako egurrezko justuko materialarekin eta bar, baina txapelketa bat benetan sozialki eta gizarte mailan bateragilea dena, ez? Denak, hangotar guztiak izan kolore bateko edo ideia bateko edo besteko denak gustatu izan dituena. Bueno, baina nalako batean, etorri da baita ere gatazka, etorri da talibanen estuasuna, eta bueno, hori guztian nolabait ere islatzen du pelikula honek, oso modu sotilean, finean, eta jendea unkituta utziko duen pelikula bada, baina aldi berean baita ere irrifarra handi batekin atera araziko duena zera horretik, ez? Indar energia berezi batekin pelikulatik. Ben Sturgulesky eta Katy Stenholm Bilbon izango dira, Aitor, momentiko hietako balitzateke Oscarretarako sestra horretan sartuta daudela jakita Bilbon beraiek egonda? Bilatuko dugu, ze hortxe biliko gea. Esan edo, behaia Bilbon daola izango da, berri hori jasoko dueneko unea, eta izango ditzake, momentiko, eta gainera, lujo bat izatea zabatera, Katie eta Ben biak geurean izatea, gaineratuko dugu, eta guk ere pixka bat zukutu ditugu, ezta? Eta masterclass berezi bat ere eskainiko dute, hor badaukagu prestatuta Mendi Pro deitzen den jardunaldi bat, Mendiko zinema industriari zuzenduta dagoena, tartean finantzaketak eta nola bilatu, eta gomendioak eta horrelakoak eta egingo dira, tartean baita ere Mendifilm beka aurkeztuko da, baina masterclass haure emango da, alegia, horixe ez, nola pelikula honekin Oscarretarako bidea egiten ari den bereien proiektua. Eta letra txiki ikeragarria dago, Oscarretakoak, dia, baina, pentsa zertaraino, pelikularen trailerra bera ere ezintzela inon publikatu, eta alako batean baimen berezi batekin justukoan gure web horri aldean jarri izan dugu, baina nortxe, horla atzeko eta besteko eta baimenak eta langak ekain dituta. Burokrazia ugari. Aitor, urrengo bi puntuak zuk zer horrek aipatu dituzu, alde batetik, Mendifilm Bizkaia Eternua beka hori, irailan izan zinen, gurean, nola azken lanak aurkezteko azken txampa zegoen, lehen da bizi nola baiteko autaketa bat zegoen, eta jaialdian bertan izango dela azken txampa. Sustraiak pelikula aurkeztuko dugu batetik, Luis Arrietak egindako lana da, Sustraiak Raíces Perdidas deitzen den lan horrek, Iruña du ardatz, eta Iruñan bertan, ara etorritako Ipar Afrikako, eta subsahariarrak baita ere, migrante gazte batzuk. Haiek protagonista, eta haiek nola eskalada munduarekin uztartu diren, eskalada komunidaderekin lagun egin dira, eta gizarteratze hori, baita ere, oso gai bezala oso potente da datorrena, eta hori irakusten du Luis Arrietaren pelikula honek, esan da bezala, Sustraiak Raíces Perdidas pelikulak, oraintxe estrenatuko dena, urte bete izan du, ontzeko, bidiratzeko, tartean egite beren laguntzare jaso du, eta, besteak beste, aurkezteko moduan da, Sustraiak pelikula, eta, noski, aurkeztuko dugu, datorren urtera begira, izango den pelikula horren irabazle edo beka jasotzailea zein den, ze proiektu den. Beraz, Sustraiak hor txikenduko diozu opari papera, jaialdian bete-betean, eta lehen aipatu dugu, proiekzioez aratagoko Mendifilm bat ere festival bat badagoela, erakusketak, zuk Mendi Pro hori ere aipatu duzu, pixka bat, ekoizpenez aratago, publiko ezberdinari begira jarritako ekintzak eskaintzen dituena. Mendiko kultura deitzen diogu, ez? Nola bitere dena saski berean sartzeko, azken batean Mendiko kultura dena da, gurean oinarri nagusia, lehen esan dut, 25 saio eskainiko baldin baitugu, 55 pelikularekin, haiek izango dira, pelikulak izango dira, baina horretaz aparte, esan da bezala, 8 liburu aurkezpen Mendiko gaitegiarekin zerikusia dutenak, erakusketak ere, bata Tatra Mendietako, Poloniako Tatra Mendietako museotik datorkigun erakusketa bat, eta aldi berean, klasiko edo ohikoa dugun CUC foto lehiaketako argazki lehiaketa, hitzaldiak, panel talk oso berezi bat baitere, mainguru oso berezi bat, Laboratorio Dawn, deitzen dena, eta horrela esan behar da, ze Italiatik dator, Italian estrenatu zen hitzaldi bada, proiekzio internazionala daukana, eta baten eta bestean aurkeztu nahi dena, bati bat horixez, mendi eta emakumea gardatza hartu, eta nola power,
gailendu barde zuen, Goiuri, makumeok, dudei gabe, bortxelen lerroan nola jarri barde zuen, eta hitzaldi hori bideratutakoa, gainera, ponente edo izlari oso indartsuekin, eta gomendagarri izango da baita ere panel talk hori. Eta badirudi bai, ala ere, nik Aitor gozat, ze egoten zara etxean, entxeatzen hizkuntza bakoitzeko entonazio eta musikalitatea eta ze hizkuntza asko dira eta doktore abesbatzan lehiaketen 1900 ez dakit ze garaiko edizioetatik datorkion zerbait dela eta Europa osoko eta mundu osoko ahoskeretan trebakuntza lan ikaragarria egin zuela. Karo, eta kontak, Filipinak, Lituania, Mexiko, Japonia, Denak. Afganistan ez daukat horrendik hartuta. Bida, urrengo baterako. Aitor, bukatu aurretik, aurkezpenan ere aipamentxo egintzen utelako, nolabait ere publiko gazte hori ere erakarri nahi duzuela edo egin duzuela nolabaiteko saiakera, ekoizpen, gaztei zuzendutako ekoizpenak edo publiko gaztearentzat erakargarriak izan daitezken ekoizpenak egarrita, publiko gazte hori aretoetara ere erakarri nahi duzuela. Bai, deitu target hori, ez da, 20-30 bitarteko publiko gazte hori batetik, egia da, gaitegi hauek haientzako oso gertukoak izan litezkeela eta erakargarri, ezpairik gabe, hortaz, batetik apustu hori. Haientzako begirako, programazio dela urtengoa ere esango nuke ez, baina, behar bada indartuta. Eta gero ez zain gazte, baizik eta txikiagoak ere direnentzat, familia eta txikienentzat ere, iaz egin genuen, lehenengo saiakera bat, gau magikoa ditu genuen saio bat antolatu genuen, film labur batzuk, 3, eta antzestutako Bobe Josune Belez. Izabal zuen Josune. Eta konpainia, nege bara, eta konpainiarekin egindako halako saio bat, oso ondo atera zen, familientzako eta etxiko txikinentzako saio izan zena, eta ura atzera berriz ere errepikatuko dugu, mendi magikoa kontzeptuarekin, sortuko da halako magia bat, antzerki bat, tartan erizmago ere sartuko da, eta oso saio politia izan litekena baita hori azkeneko egunean, igande eguardean egingo dena. Beraz bai, gazteak eta txikiak eta arrobia, pixka bat, nahi ditugu presente izan mendi filmen. Eta bukatzeko, Aitor, egun lanpetuak datozkizu, jaialdiaren aurpegi ere bazara, ekitaldietan aurkezle modura, hain egun lanpetuen ostean mendi film lanuiterako denborarik izatera, salse horik badago mendi filmen? Badago. Horretziko dugu. Ez dugu bestelakorik esango. Nik Aitor jarraitzeko asmotan ikusi dut. Badago, pausa dramatikoa, eta zozek eigarria zetorrelaren sentsazio hartu dira. Esan dut, bota ingo edo, afariak egiten ditu. Zeu bezala, ez jalkar ulertu du. Era bat. Bea, nik Goiurik nera horpegik era interpretatzen daki, eta nik Aitorren isiltasunak. Ez kabiltza gaizki. Akaso mai inguru hau ere afari batera eman barra daukegu. Eraman genezak, zergatik ez? Badakizu Bilboko ostegunak onak izaten direla, Bilboko tartean hostialak ere bai, hoietara tartean gonbidatuekin eta bar eta egiten ditugu, alako eskapatxoak, eta berdin baita ere, horre baitugu itzemandako zenbait txokorekin, Bizkaian bereziki txoko bezala ezagutzen ditugunak, Gipuzkoan behar bada sozialak izaten ditugunak eta bar, eta hietan ere egiten ditugu oso bilkura entrañableak, gero asoka izaten dutenak hauetan, eta bar, eta oso politia izaten da baita ere. Badena esaten hasita, guk ere Durangon karrerilla apur bat hartuko dugu, eta astelehenetik aurrera, Bilbora joateko ere, inolako arazorik gabe. Arrimatu. Aitor heldu haien, eskerrik asko, beste behin ere, mendi filmen ingurukoak aletzera etortzeatik, ondo joan dadila, eta gozatu alduzen neurrian. Venga, zuei, eskerrik asko, beti bezala. Ezeretan asmatu ez duguno. Entzuleok Ruperren kantu honekin, haizea garizumakoa, baina, kubatar giroan ondu zuen diskorren bertsioarekin, egingo ditugu hurrengo minutuak, segituan Bilboko estudiotara goaz, parrandara ez, azken ordukoari heltzea. Betor biharkoa gaurkoa bezala, lagun alaiak errona eta kresala, betor aizea garizumakoa, arratseko erriminak usatzera. Jainkoari esker elkarrekin gara, onazten da baino lehenago txarra. Adio atzoko amets gaiztua, bidez duena ere aurrera do.
Orain elkartzen naiz bertan. Entzuleo goizeko 11 bat eta bagoaz azken ordukoari behar bezala heltzera. Hain zuzen ere Bilboko estudioetan Itxaso Leon lankidea preste dugu eta segundu batean behar bezala konfiguratuko ditugu. Eta orain bai, Itxaso Leon egunon. Kaixo egunon Inigo eta egunon entzuleok, kontatzeragoaz goiz honek orain arte utzi dizkigun aipagaietako batzuk. Hoietako lehena Espainiako Gobernuko lan eta gizarte ekonomia ministerioak astearte honetan argitaratu dituela Hego Euskal Herriko langabezia datuak. Eta hoien arabera langabezia tasa 1,04 jaitsi da Euskal Autonomia Erkidegoan eta 0,87 igo Nafarroan azaroan. Hala, azaroan 870 langabe gutxiago izan dira guztira aurreko hilaren aldean Hego Euskal Herrian. Gogorekarreko dugu ere Ernaik salaketa ekintza egin duela Bart Dantxarienako aduanan, aktibazioa astea iragarri du horrela independentziaren aldeko eta espainolismoaren aurkako ekintzekin. Ernaik ohar baten bidez jakinarazi duenez, astelen gauean ekintza bat egin dute Dantxarienako aduanan, ekinez egina gazteok independentzia kanpainaren barruan Euskal Herriaren baitako mugak salatzeko asmoz. Gazte antolakundeak jakinarazi duenez, lehenengo ekintza honen ostean hasiera eman dio esan dugun moduan aktibazio asteari abenduaren batetik zazpira bitarte independentziaren aldeko eta espainolismoaren kontrako ekintzak egingo ditu Ernaik herri eta hirietan eta baita maila nazionalean ere. Eta urrunago begiratuko dugu jarraian, izan ere Donald Trump Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak pasaden ostiralerarteko epea eman zion Nicolás Maduro Venezuelako presidenteari herrialdea uzteko, beti ere Reuters agentziak astearte honetan zabaldutako informazioaren arabera. Air Force One hegazkinean sartu aurretik kazetarien galderei erantzunez aitortu du Trumpek Madurorekin telefonoz hitz egin zuela, baina ez du elkarrizketa horri buruzko xehetasunik eman nahi izan. Ultimatuma pasaden ostiralean amaitu zen eta biharamunean gogorekarriko dugu Venezuelako aire eremuaren itxiera iragarri zuela Trumpek. Hauek orain arte errepasatu behar ditugun kontuak, gogoratu 12etan gehiagorekin etorriko garela. Eskerrik asko Itxaso Leon, azken orduko hau gurean, eta esan da bezala, orduko 12etan informazio gehiago izango dugu hementxe, naiz irratian, bagoaz aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Erantzuleok urrengo minutuetan Pablo Zurutuzaren podcastaren 3. atala entzungai izango dugu. Lehen aldiz berriro, hainbat sortzailei euren astapenetatik, euren lehen esperientzietatik, euren lehen sorkuntzetatik abiatuta egiten du Pablo Zurutuzak tarte hau, eta gorkoan gonbidatua zinema zuzendari bat da, eta etxe honetan asko ezagutzen duguna gainera. Imanol González Gurrutxaga, gehiago ezagutzeko aukera izango duzue urrengo minutuetan. Egunon, entzule. Hau, lehen aldiz berriro da. Artista desberdinen lehen aldiak ezagutzeko tartea. Artista bakoitzaren atzean, beti dagoelako ilusio gazte bat. Gaur, Imanol González Gurrutxaga.
egia esan ni oso gaztetatik hasi nintzen zine munduakiko harreman bat eukitzen, nigoatzen naiz 12-13 urte ingurukin ja nahiko garbi naukela, inkluso lehenago 10 batekin goatzen naiz nire lagun pare batei esaten niela onditan pelikulak egin nahi nitula, eta denek esate zeaten bai, karo, eta dike bai piloto bat izan baina bai, egia rekuerdoi nahiko ondo gordetzen dutela. Gero ondoren, batxillerrekoa ikasten nahi nitzela haitu nitzen behiratzen, ze aukeran neuzken, behin ja hori bukatutakon ikasketa zentratzeko, eta dago anekdota bat, desentetan errepikatzen dutena dela, batxi bat ikasten nahi nitzenen, nitzena harremanetan universitate batekin, master bat eskintzen zutena, eta galtu ziten, aber ze ikasi nun, ze karreratetik nentorren, nun ikasi nun, eta karo, nik erantzun niona izan zen, 17 urte ozket, eta guandik ez dut karreraik ikasi. Baina egia da, hasiera batetik nukela garbi, zine mundun buka nahi nula, eta hortako bide zuzenena edo koherentena eritzu zaiten ikusentzun ikasi, eta gero zinen espezializatzea. Baina bai, egia da, nahiko garbi okietela beti horta dedikatu nahi nula, ikas nahi nula, edo horren parte izan nahi nula. Zein garrantzi zuen zineak zure etxean? Ba, esan nire etxen nahiko garrantzi uki izan do beti, nik uste orokorren gehienok bezala, nire aire asko guztez ezki pelikulak, eta nire amaire bai, baina, egia da, berain arteko guztok ez dira inoz berdinek izan, eta gehienetan ikusten nun nire aitak, nire nahiek eta nik etxen pelikula bat, eta nire ama igual beste gauzatzu giten jartzezan, baina egia da beti da nik euki deula nahiko lotura zinakiko, eta inkluso ostiralero pizza bat jaten genuen bitarten pelikula bat ikuste genuen, eta bai esango nuke dela gure etxen nahiko ikusi dan gauza bat. Eta zineare juteko izan geha askotan. Egun euritxutan batez ez genukela hola beste aparteko planik, beti asteburutan zinea juteko rekuerdo dauket. Noiz konturatu zinen zinema zuzendari izan izenuela? Ba, egia esan ez dakit zehazki ze momentutan edo zerkin erabakin zine zuzendari izan nahi detela. Ez dakit, bai goatzen naiz txikitan eraitan mini DV zarrakin ibiltzen itzela gauzak grabatzen, baina enun grabatzen pentsatzen pelikulak egin ditula. Simplemente guztia ezaiten eta grabatzen nun, baina ez dakit, exactamente. Ni beti esatet Piratas del Caribe izan zala lehenengotako pelikula bat zinen ikusi nuna, eta horrek bai eman indula, ez dakit, bertatik atera eta esatea, nik olako zerbait inadet eta pelikula bat inadet. Nik usteet bere garaien, eta igual gaur egun baita errepikatzen den gauza bat dela, sensazio bat dela, zinetik atera pelikula batzuk ikustetik, eta maske pelikula bat inadet, olako pelikula bat inadet, nik uste sensazio izan zala, eta dala askotan, olako momentu baten hona ez, edo olako historio baten barrun hona ez. Orduan, nik igual bai pentsatzen dut badala askotan pelikulak itxeko nahioi edo gogoi badatorrela pixkat historio mota hoitan barrena egoteko aitzaki modukoa. De hecho, niri betian nik guztoko litzaiak ez dakit Piratas del Caribe pelikulatiko zeatik, baina betian nik guztoko izan zait etorkizunen aukera bat eukitzea piratei buruzko edo Euskal Herriko piratei buruzko pelikula bat itxeko. Eta nik uste dena datorrela hortik. Nahi etela igual gehiago garaioita biajau, nahi etela jantzi guzti horiek, dekoratu guzti horiek, aktorek modu hortak karakterizauta ikusi, eta hortako nire burun gauza errezena da pelikula bat itxea. Eta zein izan zen lehen pausoa? Niko goratzen naiz, nire lehenengo gidoia sinitzela idazten 17 urtekin, 17-16ekin, eta modu nahiko zuzen baten jagarbi neuken pelikula hori grabatuko nula urte berri hortan. Hau da, nire asmoa zan, gidoi hori 3 hilabetetan idatzi, nire lagun batzuk hartu, eta beraiekin pelikula grabatzea. Eta azkenen etzan posible izan, enitzen iritsi grabatzea, ze bai, garaioetan, gaur egun igual baita, baina gaur egun igual iniziatiba gehiago dauket. Garaietan garrantzia hundi ematen nion gidoia eta buelta gehiago ematen izkion, eta bersio pila bat idazten ditun, eta nik usteet, hainbeste denbora
galduenuk esango, baina beste denbora inbertitu nun hortan, gero enula denbora geuki nire pelikula hoi aurrera eramateko. Baino bai, nik uste lehenengo pasotako bat izan zala, nik nahiko normalizautan neuken hasieratik pelikulak ingo nitula noiz baiten. Eta zine mundun bizi nahi nula edo zine munduko parte izan nahi nula. Eta nik uste horrekin lotuta ino zenula plantea, guain zimarrauket egiteko, baizik eta zuzenin izan zala, gidoi bat idatzekoet. Edo, pelikula bat ingoet guda hontan. Bai, ez dakit, nahiko normalizauta eukietela betianik. Eta bai, nire lehenengo gidoi hortik etorri izan pelikula batetik. Eta gero jasen nintzen film laburrak. Film laburrak iten hasi nintzen ja 18ekin. Behin jakarren hasi nintzela, hor ja praktikak eskatzen zaizkiguten 3 minutuko, 4 minutuko, eta hor behartu nintzen ere burue kortometraje egitea, eta geroztik nahiko film labur desente idatzi eta inditut, baino bai, ni hasiera batetik luzetatik netorren ikustet gehiengo bezala. Noiz sortu zenuen zure lehen gidoia? Eta zein izen zuen? Lehenengo gidoi hori gogoratzen naiz, referentzia oso garbi ba neuken bere garaien, gaur egun ja ezain beste, baino hausnartzezun asko sindrome de Estocolmon ingurun. Nola zeun pertsonaia bat, ontzana denbora pila batez gizon batek baituta, eta baten militar batzuk agertzen ziren, eta militar horiek bere familian gana eramaten ziren bueltan. Eta bueltako fase hori edo etxera bueltatzeko fase hori nun pertsonaiak etzekien ez zeintzen, ez ze gertatu zaion azkeneko urte horietan, eta gero, behak normalizauta zauzken, igual gazte honez eukiko zeitun 17, 15 bat urte, eta nola momentu hortan bere bizitza guztia hankaz gora jartzen den, eta pentsatzezun eta sinistezun guzti hori azkenen gezurra dala, edo daudela pertsona batzuk gezurra esaten dutena gezurra dala. Eta bai gogoratzen naiz, asko erakartzen indula sentsazio horrek, bizitza guzti bat egontza pentsatzen gauza bat, eta guen norbaitek esan dizu hori biziezun guzti hori ez dala egia. Eta nik uste bere garaien 4. milenio, eta holako bideo desente ikusten ditun, eta nik uste horrek eragindu nindula, esnatu mugimendu horrekin, mugimendu ez dakit nola ditu. Baina bai, gezurra esaten dizute, eta alienak daude guri begiratzen digutena egunero, eta nik uste horrek igual eragin zuzen bat eukik zola neregan, eta hori izan zen lehenengo historioi. Baina beti dramatik, beti dramatik. Ikusiko dugu noiz bait? Egia da, pelikula horre baita, aldaketa ikaragarri pila aukizitula, gero formaz berriak eman izkion, eta nik, bai lagun batzukun bitartez, lortu nun trailer moduko batzuk sortzea, teaser batzuk, pelikula horrenak, eta orduan, pelikula bea ez dut uste inoiz ikusiko danik, ze nahiko kutre eta nahiko eta asko gustatzen guen ja nola daun planteatuta, baina igual etorkizunen buelta batzuk ematen baizkiot, igual gustatuko litzaiake, baina behintzet garaioetan idatzen un bersio hori, horren behintzet lagin txiki batzuk badare YouTubeen ikusteko teaser. ...2008 urtean estreinatu zenuen bidea laburmetraia. Zer moduzko darrera izan zuen, lan honek? Bagi esan, bidean izan da nire film laburretatik, guain laugarna bukatzeko lan honetan gabiltzala, nire lau film laburretatik ezberdinena eta berezina. Ez dakit izan zen post-COVID sentsazio hortatik etorritako ezjakintasun hortatik garatutako historio bat, baina bai izan da betidanik bildur asko nion film labur bat. Neuken gogoa hori iteko ze, neuken nire burua ikusteko gogoa beste dramatik ateratako beste genero batzutan, pixkat
fantasiatik, aunque ez da fantasia guztiz, thrillerretik, aunque ez da thrillerra guztiz, beldurretik, aunque ez da beldurra guztiz, baina bai gustatzen zaitela, o bai nukela gogoa dramatikatera eta gauza ez berria probatzeko, eta horregatik baitan neon pixkat beldurrez, jendeak nola zeharrera ukikozun. Eta esan orokorren jendeari gustatu zaio, gehiengok baita esatu dute ez dela ezer ulertzen, nik uste baita planteamentu hasieratik dagoen planteamentutik ja garbi ikusten dela ez dela pelikula bat, ez dela film labur bat ulertzea importantea dana, baina bai nuken gogoa jendeak jasoko zunoi jakiteko. Eta bere estrenoa, estreno pribatu bat ingenun Lazkauko zine areria zinean lagun batzukin eta herritarrekin, eta orokorren gustatu zaiten jendean harrera hoi. Ze askotan baita zaila da jakitea gerturatzen zaizun jende horrei gustatu zaion edo ez, igual gerturatzen zaizu esateko gustatu zaiola edo ze lan ona indezuten, baina askotan zaila da identifikatzea benetan ari dan edo konpromesuz ari dan edo besteik gabe animoak eman ezkizun eta jazta. Baina bai, egia da, gustatu zait esaldi hori baino, eontziela jende gehiago irakurketa anitzak eman zizkionak filmai, eta izain ziatela asko beraiei ze suposatu zien edo ze hausnarketa eta iritsi zien filma ikusi ondoren. Eta hori irutzaiten nahiko interesgarria eta nahi beti ani gustatu zen nire film laburrak ez izatea ikusten dezuna 10, 15, 20 minutu horietan, baizik eta gero ondoren etxea eramaten dezun hori edo hausnarketa horiek. Ze azkenen nire baita pasatzaitut 2 urte film labur bat idazten edo prestatzen, eta nire baita fase ezberdinetatik pasatzen naiz, momentu ezberdinetatik pasatzen naiz, eta hausnarketa ezberdinetatik pasatzen naiz. Horren iruditzen zait, hausnarketa guzti horiek edo hausnarketa guzti horien parte txiki batzuk jendeak jasotzea oso interesgarria dela, eta bateze zure buruan edo zure bizitzan sortzen dizkizun hausnarketa eta eramateare bai oso interesgarri iruditzen zait eta oso importantea. Orduan zentzu hortan, jendeak esan zizkiten gauza asko gustatu zaizkiten. Gutxi barru kaleratuko duzu zure azken lana. Zein izen izango duenek? Eta zeren ingurukoa da? Jakin daiteke? Nire azkeneko film laburrak Anai izena du, eta azken baten kontatzen du bi anaien arteko elkarrizketa bat New York hiriko kafetegi baten. Eta egia esan oso interesgarria iruditzen zaiten planteatzea elkarrizketa hori atzerrian gertatzen den historio bat euskeraz kontatzen dana eta euskal bai aktore eta bai pertsonaiekin, eta ez dakit pixkat inbasio puntu bat sentitzen nun zala baita. Hau da, struktura eta visual amerikar batzuk hartu eta euskal historio bat kontatzea, ez? Kaballo de Troia moduko bat. Eta esan nahiko interesgarri izan zen hori gero nola pantailaratze prozesu hori nola gauzatu zen, ze, karo, kafetegia film laburran parte handi bat kafetegi barruan gertatzen da hori bai Euskal Herrian grabatu genezaken. Baina, karo, gero ondoren nola struktura guzti hori eta kontatzen den guzti hori egia bihurtzea edo egia sentitzea behintzat, eta hortarako, sortzaile ezberdinekin eta tekniko ezberdinekin hitzen genuen, eta bertan lanen jarri ginen. Hau da, alde batetik implementatu genitun kroma batzuk lehiotan ondoren gero fondo batzuk gehitzeko, sekuentzia eksterior batzuk baita grabatzea jungea Nova Yorkea berta, enpake guzti hori geroz eta errealago izan dadin, eta bai, orokorrean asko landuko ditugu eta txiki horiek, bai jantzian asko landuko dugu, landu dugu ja, musika ere asko landu dugu, UFX-ak baita asko landuko ditugu, eta orokorren soinua ere asko landuko dugu. Orduan, nik usteet izango dela proiektu oso erreza, teknikoki edo bintzat erreza emango duen lan bat, baino detailei garrantzia handia eman bartzaiena. Orduan, azkenen beste reto bat. Bidean aipatu duten bezala gauza oso arraro bat zan, edo gauza ni ohitutan neon lan modutatik asko aldentzen zan lan bat zan, eta bain gontan
saiatu zerbait errez egiten, baina errez hori ondo egiten eta departamentu guztiak eta detaile guztiak ondo zaintzen. Denek dakigu ez dela erresa izango, baina nolakoa da horrelako proiektu baten gainean egotea? Esan orokorren izan da proiektu bat nahiko erreza, ze denbora asko eduki dugu hau burutzeko. Karo, nik aurrek urten bidean film laburra grabatuta gero, banekin 2025 izango zala distribuzio urtea, eta bueno, pixkat bidean film laburra ezagutarazteko urte bat, baina aldi beren baita nahi nion lekua eman anai film laburrei, eta hortarako nik usteet ingenula urte osoa hartu film laburreri ondo goxatzeko eta ondo lantzeko. Eta nik usteet hori nahiko importantea izan dela. Bilerak denborak inin, gauzak oso ondo aurreikusi, aukera ezberdinak planteatu, aktoren kasuna adibidez 5 hilabete honitzen casting prozesua egiten, eta pertsona desente ikusi nituen fase hortan, eta ez dakit, iruditzen zait, fase edo departamentu bakoitzai bere leku eman nahi izan niola, eta benetan garrantzizkoak ziren departamentuk niretzako adibidez musika eta UFX izan ziren, eta hoiekin adibidez urte hasiera alden kontaktatu nun jakinda udan grabatuko genula. Orduan, ez dakit, orokorren saiatu naiz denai garrantzia handia ematen eta detaile txiki horiek ondo kontrolatzen. Eta gero, grabaketa nahiko egun gutxi izan die. Euskal Herrin egon gea 2 egunetan, eta Nova Yorken benetan grabatzen egon gea egun bat. Orduan, izan da urtebeteko lan bat, gero 3 egunetan grabatu deguna bakarrik. Zer esango zenuke izan behar duela zuzendari on batek proiektu bat gidatzen duenean? Nik esango nuke zuzendari baten lana egin handi baten dala entzutea. Nik usteet preprodukzioan garrantzitsua da gauzak ondo erabaki, gauzak ondo itzein, referentziak ondo bilatu, edo behintzet saiatu zuk daukezun irudi hori edo zuk kontatu nahi ezun histori hori alik eta fidelen izan dadin zuk imaginatzezun bezala hortatik, jendeari ondo adieraztea beraiek jakiteko nola lan egin eta zer behar duten hori lortzeko, baina baita askotan importantena da bestei entzutea eta jakitea proiektuak beak zer behar dun zuk baino gehiago. Ze askotan zentratzegea gauza batzu nahi ditugula zu bidea ematen jendean beste proposamen batzui galtzen dituzu aukera pila bat proiektuai oso ondo etorriko litzaiekenak. Eta adibidez, egon ginen bigarrengo egun, Euskal Herriko bigarren egunen goiz oso bat pasa genuen sekuentzia motz bat grabatzen, baina alternatiba bat ezberdinak grabatu genitun, toma baita saiatu ginen pixka jolasten, eta nik uste oso importantea izan zala baita hori. Bai jendea entzutea eta bai proba horiek itea eta proiektua entzutea baita askotan. Grabatzen nahi izan bitarten atento edotea eta momentu horrek jasoko dizun hori ondo aprobetxatzea eta saiatzea ondo gortetzen. Zer du azken lan honek, Imanol Hasiberri eta Gaztetxotik? Beida, nik uste 2018an grabatu nun nere film laburra ez usteko talka izenekoa, eta nik uste bueltatu naizela lehenengo film laburrotako dinamika antzeko batea. Enuk esango viaje del héroe moduko bat indetenik, hau da, leku berdinen hasi eta leku berdinen bukatu baino beste pertsona bat izan da. Enuk esango hori izan da nik, nire prozesua, baino bai kurioso izan da nola, baten bueltatu nahi zen, lehenengo film labur hartatik nun, sekuentzia bat zan oso garrantzitsua eta bi pertsonaien arteko elkarrizketan zentratzen zan korto parte handi bat, guain baita hori indet, baina nik usteet, bai kurioso intzen nola, bueltatu nahi zen pixkat hortara, eta igual nire burua baita eman dioten leku hori guazen gauzak ondo itea, eta guain gontan konstiente izan da zertan aizean zen. Nik usteet lehenengo film labur hartan gogo asko neuzken, pasio asko neuken, eta ilusio asko neuzken film labur hori aurrera eramateko.
baina, bueno, supongo falta dizitela esperientzia eta jakitea zuzendari baten lana zehazki zein dan. Eta nik bai sentituet oso modu ezberdin batea jorratu ditutela bi rodaje horiek, bai 2018koa eta bai inkoengo 2025ko film labur hau. Zein izan da zure azken lehen aldia? Eta hurrengoa? Ni pixkat dislexikoa naiz gauza hauekin, eta enez oso gai jakiteko zein izan zen nire azken lehen aldia. Nik esango nuke nire azkeneko lehen aldia izan dela aktore ez aktore batekin lan egiten duten lehenengo aldia. Nik guain arte beti lan izan dut esperientzia handia duketen aktorekin, Aitziber Garmendia, Jose Ramon Soroiz, Lena Irureta, eta behiek beti lagundu diate eta bideratu diate ez dakit, bide oso errez batetik nun nila ematen nien dialogoa edo elkarrizketak eta gidoia eta berai ja bazekiten zehazkin nundik jo bertzuten. Eta hau igual izan da nire lehenengo aldia ez aktore batekin lan egiten una. Eta esan esperientzia oso interesgarri izan da, ze bai kostatu zait asko aktore hori topatzea, kasuntan Aitor Martinez eta zain naiz, nire anai film laburrean protagonista lanak egiten dituna. Ze beha berez izatez musikaria da eta inoiz etzun lehenago aktore lanik burutu. Eta bai, casting prozesuan baten topatu nun aukera bat izan zen, behakin castinga egin, eta hilabete luze zaitu geha pertsonaia lantzen, bi anaien arteko lotura edo dinamika hori baita ondo goxatzen, eta izan da nire lehenengo aldia hainbeste ensaio eta hainbeste saiak ere ematen dizkiotela aktore batei bere lana aliketa zuzenen eramateatik. Eta asko gustu zaitegi esan. Bai, oso gustura nabil eta beak izan diten guztitan baita beharire nahiko gustura ikuste zaio prozesu honekin eta behintzat sentitu du nahi beti gusta ezaten gauza bat dala aktoreak ondo zaintzea eta behintzat babestuta daudela sentitzea eta azkenen emoziokin lantzen nahi gehanen berai baita sentitzea leku seguru baten daudela eta hori burutzeko aukera hori ondo dagoela. Orduan, bai, nik hori sentituet behain partetik eta kasu honetan nire kezka handina zen ez aktore bat nik jakitea ondo bideratzen eta, ez dakit, ematen do behintzet beha gustua sentitu dela eta netzako hori esan nahiko importante izan da. Eta urrengoa egiesan ez dakit, ze nik egiesan guandik gauza asko hauzket lehenengo aldiziteko, guandik bide esango nuke nahiko luzea gelitz zaitela, ez dakit ibilikoeten bide luze hori, baina behintzet bideoi aurretik baduket, orduan ez dakit gogokin behintzet, gogokin nabil, lehenengo aukera horietako, lehenengo aldi horietako, eta igual hemendik urte batzuta, lehenengo aldiz piratei buruzko pelikula bat edo kortu bat itea lortze deten, hori bai izango zen interesgarria, baina ez dut uste hemendik urte gutxita izango da nikoi, así que zai gelditu beharko pixkat. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1995ko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611 411 868. Goizeko 11:29 minutu eta gure urrengo kolaboratzailea dagoeneko Olkian eserita Rosaliaren giroan sartu zaigu gurean, baina dagoeneko Eukene Larrartetu da berriro. Eukene Larrarte egunon. Egunon. Zena nahiz, pero añazkarre aurkeztuko zindugunik. Kostiente nintzen etorrela justu xamar, Abai.
konsekuentea. Ados. Bueno, uste dut, ez dakit nondik hasi nahi duzuen, baina badago zerrenda bat horre pixka bat buruko mina ematen ari zaiguna azken egunotan. Bai? Buruko mina, ez? Ze pentsatua, ez? Eman dizue? Baina buruko mina nuke esango, ez dakit. Gainera zerrenda hauek, bueno, zerrenda batean liburu batzuk agertzen dira, beste batean beste batzuk, eta hau da dogma, beraz, baina gero aipatuko dugu zerrendarena. Vale, gero. Hasiko gara Danele Sarri Ugarteren liburuarekin, eta gero zerrendarekin egingo dugu horrela gure buruari... Entzuleak nahi diozu utzi, zerrenda horrekin nahi diozu utzi gogokin. Zerrendarekin ez gara hasiko. Hype. Beste zerbaitekin hasiko gara. Ya está. Saioko momentuiko nena, ja izan da. Ona izan da, Ona izan da. Inigo, Danele Sarri Ugarteren liburuak beste zerbait. Inigo! Atzo gidoia irakurri nuenetik neukan buruan txisto egin behar nuela. Beraz, prefabrikatua. Bai. Ados. Tira. Eta guztua gatu eiz. Nik aurko egin beharrekoan ere lanak mentxe maitu dira. Bale, orduan beste zerbait egin hasiko gara, jaipa egin dugu zerrendarako, baina orain liburu bat irakurri du, liburu bat baino gehiago. Baina liburu bat ekarri du gaur eukenek gurera eta horri helduko diogu beste zerbaiti. Bai, liburu hau etorria, entzuletako batek, kasu hontan lagun bat, Miren Izagirre, hemendikan entzuten nahi baldin bada eskerrik asko pariorengatik. Esan ziten, entzutet bigarren kafea oso fanana, ez dakize, eta benetan Danelen liburu hau gomendatze izut, ze benetan kiston hona da, eta apuntatu inunez. Eta, ze bidaia, benetan oso azkar irakurritakoa, eta baino ez da bakarrikan, ez? Pixkade baita pertsona batek bakizue gomendatzei zuenen liburu bat, konexio puntu bat, bakizula zatikan gomendatu izun, edo bakizula gauza batzutan matxitezuela irakurri zuenen, ez? Itzeitean gai batzutan, eta ulertzen detzatikan esan diten, eta gaurko saio pixkat Mirenengan pentsatu ze baita, eta hoxe. Netzako izan da kiston, Danele Sarri Ugarte, beste zerbait izena du. Nik pertsonalki lehenagotikan ez nun ezautzen pertsona hau, baina mendik aurrea jarraituko diot, Instagramen jarraitza eman diot, estas cosas, bakizue. Eta, kiston irakurketa freskoa irutu zait, parare baita indet, pixkan ikustetik idazteko moduagatik, ez askotan esate zituen gauzangatik, baita ere ez, ze askotan gai batzuk ikutzeitu de baita badiala, gai seriogok, baina parraiten nun, adibidez, igande etxalde nahi nitzala irakurtzen ez, eta pelota partidu hor zehola telebistan, liburukin neon hor barrun sartuta ezin nula askatu. Osea, benetan. Gaizara hori egiteko? Bai. Telebistan zerbait ikusten ari zaren bitartean irakurtzeko gaizara? Bai, segun. Telebistakoa, hor lehia badao, zer da interesgarrikoa. Pelota partiduan lehia badao. Bai, baina kasu honetan Danelek irabazizun pelota partiduan aurka, hemendik zorionak Danele irabazi zenun, osea, beretan. Ez, miresgarri iruditzen zaidalako. Ni irakurtzen ari banaiz, ezin dut beste zarata edo distorsio horik euki. Bai, netzako errezagoa da, isiltasun guztin, nahiagoet noski, baina, konbibentzio bat zeon, anaia baita, eta, esan, hemen nik uste talko etela manejatu egoera. Eta azkenen pixka bada, nik uste ez ditula askotan, niri burun zehar askotan esaten hon, diselo, en plan, egik, kistona botatzen zitun, eta, pixkate protagonistan bizipen afektibon da behakindako irakurketa feministen kombinazio bat iteu. Idazlea pixkata aurkeztearen, Danele Sarri Ugarte, Elgoi Barkoa, 1989 jaioa, bera idazlea, itzultzailea, eta elkarrizketak egiten ditu argiarako, eta kultur teoria kritikoari buruzko forma edukia podcast badauka. Ibai Atutxarekin, podcast haure bai apuntatu indetze, benetan ez nun ezagutzen. Eta, gero ere baita emanaldi desberdinak emateitu, artikuluak berrian, eta nolabait jardun sortzaile eta intelektual horren
emaritik eta ara honako idatzi dituen beste testu batzutatik, ba, lan berri hau sortu du Konsoni argitaletxen eskutikan, denbora bat zemakin azken liburutikan, eta beak liburun zehar esaten bezala I'm back, bitch, esaten du. He vuelto zorras, ezagit aldeten nola ditzen irati. Bai, ez da. Pakizue bideo hoi ez, bat gialena vuelto zorras, autotuneakin nahi fuerte, bueno. Norbait sentitzen balin bada ireindua edo. Eskerrak Julen, hemen zegoen Juri esateko bai bialdiz. Eskerrako, Nik egia esan, enekien, referentzia altasuna falta zitzaidan, rollo bat gialek esan zuela autotunea eta hori. Baina bat gial zein den badakizue? Jarri Mardeu. Bat gial badakit abeslari badela, baina nik... Aurpegia eta guzti jartzen diot, baina... Nik ez dut aurpegiri jartzen. Nola ez zula aurpegia jartzen bat, iale, mesedez. Akaso, ikusiko benut hori esango nuk, aurpegi hori ezagun egin zen, baina ez nekien bat gialtzenik. Wow. Baliteke. Ados. Zua? Ez. Ez delako gure oiko ekosisteman dagoen artistetako bat. Barkatu, nik Bilborako sarrera dauzkat. Bat gialerako? Bilbon jotzen du maiatzean. Baino etzea jungo ikustea behai. Baiet. Guaintxe bertan jarri du Googleen. Batial? Ez. Lehenengo emaitzala. Dizerren jarri dut bide batez entzuleo kutsi puto Spotify, ja hola egiten hasi garen honetan. Kutsi puto Spotify eta zoazte beste plataformetara. Ze plataforma adibidez? Dizerrera adibidez. Nola? Dizer. Zu behagizu lehen Ruperrek esan zuen, eskirrati batzuk eta erabiltzen dute, eta iapaindegiek Spotify, da karo, utziko ditugu musika gabe, irrati batzuk aspaldi utzi genuen Spotify. Nik hau ez nekin. Nik ez dakitena, nire pelukeriak utzi duen Spotify edo. Bai, izatez, galdetu behar diote nire iapaindegiari, ea Spotify utzi duten. Lehenkoan esan nuen, oso musika ona jartzen zutela, eta esan nuen, nire japaindegian oso aldizkari interesgarriak daudela. Ez dakidana da musika hori Spotifytik den, edo transizioa egin duten. Zergatik Spotitik ateatze hori, algoritmoa, musika motak, eskaintzen duena. Palestinago sarraskiarekin kolaborazioa. Zuzena, ez? Zuzena, hori da, oso zuzena. Zegia da, hasiko bagina aztertzen, denak eramango gintuela ekonomia estatu batuarrera, eta zeharka eragina, eta lobby judutarra, eta gauz asko topatuko nituzke. Euskal Herrin Israeli laguntza ematen dioten enpresa badaude ere, bai. Bai. Kafeko langilea gorda biltza borrokan. Bai, beste askoren artean. Zuzentasun euneko bat ematea zaila da. Bai, eta Euskal Herrian badaude, Saharako harresia minaz bete duten, minaz ez dut beraiek bete, beraiek sortu dituzte mina hoiek, mina esplosibo hoiek, eta Saharan ardiek egan ateratzen direnean, ikusten dute antxe Made in Basque Country euren minetan, beraz, hori ere badugu noski, kontua da gu sortzaile bezala, egon beharute garen hor. Ondo irutzen zait ardura eta nire ustez kontzintzi bat eukitzea, eta baino beste plataforma hori entzunda ere ez neukan. Dizer. Nungoa, hori... Pentsa, etxe honetan, dena kontatzen hasita, lehenengo kobuzekin egin genuen saiakera. Zergatik, esango du, Oian Etxebarrietak egin zuelako, Oian Etxebarrieta EH Bilduko legebiltzarkideak, egin zuelako oso lan sakona dena aztertzen, batetik artistaren, batetik nolabait blood free izatea, ez egotea genozidarekin harremanetan. Baina bestetik artistak ere nola zaintzen zituen, erreprodukzioko zenbat ordaintzen zuen, ze hor ere Spotify da guztietan okerrena. Artistek ere ja aldarrikatzen hasi dira, Spotify-ekiko ere baita, Bai, ia 200 euskal artistok ies egin dugu Spotify-tik. Hori da. Baina, Oiana Etxebarritak egin zuen ikerketa hori, eta egia da Kobuz oso plataforma ona dela, audio kalidade oso ona duena eta bar, baina euskal katalogoa falta zaio, desente. Eta Dizerren euskal katalogoa oso presente dago, eta horrexegatik bat tira genuen Dizerrera, eta Dizer oso aukera hona da. Tidal ere oso ondo jartzen dute, baina Tidalekin ere zalantzak sortu ziren euren akzionariadoren ramifikazioekin, eta, etxo honetan Dizerren entzuten dugu musika, besterik gabe. Interesgarria. Liburuarekin jarraituko, parentesia izte deu? Bai. Parentesi interesgarria honetan, jarraitza gatikan, zatik inzait horrein freskoa, desberdina eta hoi dena, idazteko modua, formatua,
bueno, de baita berak esaten duen bezala referentzia asko egiten ditu, baina gaur J. Martinan beste zerbait kantua, autua egin nuen kantu horrengatik ze berak aipatzen du, pixka bat kantu hori ere referentzitzat hartu zuela liburu honetan, eta, bueno, izenburua ja, ikuste zuzuk azala, eta izenburua letraxe ez da, bueno, bale, ez da igual, bere biziko berrikuntza ez, baina, bueno, ja atentzioa deitu ziten. Eta gero, kontuatu nintzen, irakurtzen hasi nintzanen, barrune baita testuan zehar, dagoela testu guztiak xez. Ez daude letra larriz, o puntu bat eta gero ez da letra larriz hasten, gero bapaten espazio pila bat, bapaten ja. Zasana, parrare baita idatzita dago. Eta hoi pixka bada bere tonu, nik uste dut hor jolasten dula tonu desberdinekin, ez? Ordon, dago tonu nerabezaroagoa, bera gazteagoa zenekoa hitz egiten duenean, eta orduan letraxe hori, espazio pila bat erabiltzen ditu, ja. Gero ere baita espresioak, ez? Erabiltzen ditu asko, nik asko erabiltzen ditutenak, lehen esan detuena, ez? Piskat, dizelo, obvio. Gero de baita asko esan como gauza bat da, ez dakit, no sé, tampoco te imagines aquí sex education, de repente esaten du. Ez dakit nola esan, referentzi batzuk, edo hitzeiteko, bueno, euskainola esango genukena. Gero jungo gea hortara, ze horrire baita izen bat eman dio, nahiko kuriosoa. Orduan asko gustatu zaiz, lehen osan deten bezala, pixkat bere harreman afektiboi buruz azterketa bat egiten du, eta hori askotan egiten du letra xez, eta bere pixkat adolescentziko giro horretan, edo pentsamendu ja, eta zakize, eta pixkat infantil puntu batetik, humoristagoa ere baita, eta pentsatzen duen guztia, eta kontrajarriak diren pentsamendu guzti bota ite liburun, eta kiston guai dago, askotan, nahi deba egerta ez da, eta nik uste pertsona asko idi. Eta gero aldi beren, testu formalagoa erakusten du nola dan idazle on bat, eta, bueno, teoria feminista eta entzaiu desberdini eta la referentzia egiten dira, eta ekarpenak egiten ditu, eta pinarteko kombinazio bat egiten du, eta benetan da, zoragarria. Gero, baina ino nahi patu, leheno esan deten espresioiek berak denominatzen ditu euskara ezbitar bezala, ez? Eta ni behintzat, beti pentsatu dut, nik ez dagoatela euskara benetan zuzen bat, euskara, eta nola esan, on bat, edo erderak asko gotatzen ditutela, eta horrek puntu baten zain nola esan, batez irratin hasi nahi zenetikan sortu diten neregan, autokritika bat egin dut, eta esan den, igual hau hobetu beharra dauket espresio asko, eta ebidez zuebiekin txirendularitza zaitzean endaula saiatzen naiz, gauza espresio asko ikasten, o hitz teknikoagoak, eta euskara zuzen esateko, ze berak bai esaten du, bai planteatzen ditu, estena desberdinak egon daitezkela, nun euskara igual modu batera edo bestera erabil daitekeen, baino berak bai defendatzen du, ez dakit nola esan, askotan euskararekin dagoen joera hori ere baita, lizitoa dala ere baita euskara hori erabiltzea, berak horregatik idazten du horrela, eta gero aldi berean, teoria serioago, testu serioago batean, euskara zuzenago batera jotzen du. Eta nahi de literalki, berak dioen alkarrizketa batean aipatu, ze uste hobeto azaltzen duela esan nahi duena. Berak dio, berak nahi du, adierazteko euskara bat baino gehiago dagoela liburuan. Nik euskara bat baino gehiago hitz egiten dut. Eta beraz, proposamena ez da euskara mota bat, baizik eta toki eta egoera bakoitzean euskara mota bat baino gehiago dagoela onartzea. Nik adibidez ez dut euskara berdin erabiltzen lagunekin, aitoramunekin, irratian, adibidez, bezeroekin. Azkenera erregistro kontua da, ez? Bai. Formala, lekuatzen formalago erabiliko duzu, Estuazuan informalago erabiliko duzu. Karo, kustioa hemen nahi dela ikutzen gai bat, igual erderatik edo, inkluso ingelesetik karetako hitzak ere sartzen direla, ez? Orduan, berak esaten du, nahi nuena zen batetik onartu eta islatu nola hitz egiten dugun, euskainolez nahi bada. Ez euskainolez hitz egin behar dugunik esatea, baizik eta adieraztea hala egiten dugula batzuetan. Eta euskara jasoan ere hitz egiten dugu, nik neuk behintzat askotan. Badakit lekukotasuna, hau da, liburuko zati bat, hola hitzeiola, izeneko atalek kanpoan utzi ditzaketela irakurle batzuk, gaztelaniaz mintzo ez direnak, beste belaunaldi batzuetakoak, danadalakoa. Eta ez nuke nahi, haiekiko errespetu faltatzat ardadin. Erregistro hori ere bildu nahi nuen, eta erabakiaren
ifrentzua da, onartzen dut. Kontrakarrean, nahi nituen euskara ez da arazoa, bezalako testuak sartu. Hau da, euskara ez dela beste hizkuntza baino gutxiago berez. Denetik egin daitekeela arekin. Izan ere nire sentsazioa izan da askotan nahi dela euskara gaztelania izan dadin, eta ez da. Hore guztia nahi nuen jarri mai gainean. Zait, bere puntua ulertu duzuen. Nei asko lasaitu dit, edo berak hori esatea. Azkenen nik errespetu asko diote euskararen, bazakit, artistean, telebistan munduan, zuek, esatariak, irratian zabiltzaten hau irutze zaikiston euskararen erregistro benetan ona daukazuela nik agian ez dagoatena, edo oparoagoa, zabalagoa, dana dalakoa. Baina hau entzuteak ere behintzat animatzen dit, esateak, jarraitu dezazu, jarraitu ikasten euskara zuzenago batekin, baina tira, ere baita beste euskara registro bat dago egeal momentu informalago batzuetan, ez? Euskainola erabilita, esango dut, hau dela meloi bat. Bai, eske... Melonazo bat... Baina, azkenean, esan. Bota. Nola baitere, badagoelako ukazio bat, esan nahi dut, euskara zuzena eta jasoa bakarrik barkatu, baina hemen berak esaten duena da, hau dago. Gizartean, kalean, hau da dagoena. Hori egia da. Hau da dagoena. Beraz, uste dut zentzu horretatik, arikera zintzoa dela berak egiten duena, esan ez bezala. Hau da dagoena, hau ikusi edo onartu nahi ez duenak, realitate ukatzen du neurri batean, nahiz eta gero hobeto irudituko zaizun, edo okerrago irudituko zaizun, esaten ari garen euskainol edo dena delako erregistro ez formal, ez zuzen dena delako hiek erabiltzea. Hemen kontua da, dagoena da horren onarpenetik normalizaziora oso... Claro, limite hori, muga hori oso fina da. Muga oso fina da, eta azkenean bukatu dezakegu normalizatzen joera okerrak eta hizkuntzari kalte egiten dioten horregatikan joerak berak, ez? Orduan, hor dago muga, burura etorri zaite, ez dakitzergatik mugikorren erabileraren kontuan, nera bengan, ez? Askok, eskola askotan eta irakasle askok hartu duten jarrera izan da, egin dezagun existituko ez balira bezala. Mugikorrak. Orduan, debekatuta daude hemen, mugikorrei buruz ez dugu hitz egiten, eta dena dalakoa. Errealitatea zein da, mugikorrak hemen daudela. Eta nerabek mugikorrek dituztela, eta mugikorren bidez komunikatzen direla eguneko haundi batean. Orduan, mugikorrak, onartu behar dugu hemen daudela, eta ikasi egin behar dugu errealitate honekin bizitzen. Baina hor ere, non dago muga onartzetik, mugikorrak gure artean daudela, gehiegizko mugikorren erabilerara eta pantaien izugarrizko erabilerara eta nerabek mugikorrekiko duten dependentziara. Iruditzen zait, hori etorri zait burura pixka bat batzuetan euskainolarekin hori gertatu daitekelako. Gauza bat da onartzea errealitatea hori dela, euskaldun askoren errealitatea dela bi hizkuntzen nasketa honetan mintzo direla, eta realitate hori noski aintzat hartu behar dugu, eta ezin dugu ez ikusiarena egin, baina normalizatu egin behar da, edo saiatu behar gara. Ni uste dela lanketa bat zuk kostiente izatea, eta anelek esateko nik kostiente naiz hau egiten detela. Ni debai pertsonalki kostiente naiz hau egiten detela. Eta askotan da, debai, nondik zatozen, nik adibidez, txikitan, paper hori ematez izutena ikastolan, edo zena adierazpen egiteko, adibidez, horrik daude ikastolan. Euskaraz edo bitara, nik bitara eskatzen hon, etxen daukalako pertsona erdaldun bat. Eta nik askotan sentitzen itzan, bitara, edo agian igual etxean ez dut euskal kultura horren beste jaso, edo telebistan, azken baten etxean daukalako pertsona erdaldun bat, agian horrela izan naiz, edo horrela eratorria izan naiz, horregati baino kostiente naiz, eta adibidez aurrekon tabernan. Ez dakit nola, eta espuma gehiago nahi dezu kainantzat. Eta esatzen zinte batek, aparra, eta esan, eskerrik asko, aparra. Hemen gaurra aparra. Osa, du gura esan nahi, ondo. Osa, esan nahi, gauza horiekin, ez dakit nola esan, ez? Ez dakit esplikatzera izen. Osa, du, espuma ez dut esango, aparra esango dut. Espuma atera zitzaiten, aparra, esan, aparra. Hori da, ardo gorri naparra eta aparduna bezala. Ardo gorri aparra. Ziko jazue, pixkatola pedantizazio, baina igual, bioi zuzenketa, berez, kainak ondo jarrita ez luke aparri goki beharko. Krema beharko luke. Simos.
Bueno, hemen batzuk esateizu Diote alemanek guk zerbeza ez dugula edaten arnastu egiten dugula. Bueno. Arnastu egiten dugu? Gure zerbeza gaizki botatako horrek kaineroak dauka, eta botila nola botatzen dugun, eta dauka burbuja, dauka irea. Ez dauka berez gaineko txuri hori berez da zerbezak bere karbonikoa ez galtzeko eta mantentzeko eta horren egiten du aislatu itxi. Eta horrek aislatzeko behar du izan zurruna, behar du izan krema bat, eta ez aire burbuja puxka bat hori gainean, eta askotan hori botatzen du. Aparra asko eskatzizue, bestek aparra zero, nila ez dakit ez zeate tim aparra, tim ez aparra. Ni tin krema naiz. Benetan, hau, a ber, markatuko diazue, baina Euskal Herrian bi gauza egiten du desente gaizki. Bi bakarrik? Ostalaritzari dagokionez. Bat da kafea egiten dugu oso gaizki, oso kafe txarra hartzen dugu, eta gainera, kafearen kalitatea batzutan ona izan da ere, gerora, kafe hori ondo jartzen, ez dugu jakiten, hori bat. Eta bi, kainak, bastante gaizki botatzen ditugu. Markatu, Euskal Herria. Mundu asko daukazu, hori da kontua. Elaupa boste kaina jaurtik eta ikastaro egin dakoan ez. Hori etzen egiten. Erakutsi barko jazu ordu, nahi? Ez. Nola ez? Hori mansplaining egitea da. Ez. Baina gauza esan, zuk lan egiten duzun tokian, normalean, egiten dituzte ikastaroak, eta normalean kainak oso ondo jartzen dira. Nere kaina bat atean? Ez, bihar pasago naiz, etzi. Ai, azterketa, ez, bihar ez nao. Urduri jarriko nahi, ez etorri. Joango gara. Lau kaina bat aparrakin, bestea espumakin, bestea kremakin eta bestea natakin. Eta behin kainak hartutuko nore lau kafe. Tira, gaiera itzuliko gara, espuma edo aparra eskatu zizuten hartan. Nik ulertze zaitu nire etxean biak urasoak biak dira ardaldunak, eta nik urtean podrioz ikasi dituta inbatitz etxeko giroan soilik ikasten direnak. Platerak dira txapalak edo, sakonak, txokonak, nik horrelako horik ikasi nuen, 20 urterekin. Eta horrelako zulo asko sentitzen ditut, gerora joan izenak osatzen. Ogia lizundu egiten dela esaterako. Nik moa ateratzen zaio esaten nuen. Edo aizpa arreba erabiltzerako orduan zailtasun handiak ditutze hau, edo ometatik buruan sartu dizuten logika bat da, edo ondoren heldutasunetik pentsatzea, ez da beti erresa. Orduan, askotan, mikrosegundu bateko paradina egiten dut. Grow upoi, nahi dut, zuk egin dezun bezala. Grow upoi. Bai, nahi dut. Vale, a ver, gero nik, Danelen liburua iztearen, ez dena askoz gehiago kontatu, ze disfrutatzeko liburua da, nahi baztu hemen utziko izuet, bat ematek eman nahi badure baita. Eta gero, beste gai batekarri nahi nun, eta da, ni Twitterren hola, bueltaka. Alako baten, El País, atea zuen, Babeliaren eskutikan, Frankoren, urte urrena, ez? 50 urte hiltzenetikan pasata gero, erabaki zuten top 50 zerrenda bat egitea. Uste dut ere baita gainera diskoena eta bar. Nik liburuena ikusi nuen, suskribitu inbarzina, lista lortu du nola bait, eta esan hon, kiston kuriosia daukat. Bakigu epaimaien gaia nola joan, bakigu, baina esan hon. Epaimai batzuk elkartu dira, eta azken 50 urteko 50 liburu honenen zerrenda bat egin dute. Goazen ikustean, irakurle kontsideratzen naiz. Ea zer moduz ni joan. Ea ditut konklusio batzuk, bale? Bat, 50-etatik 36 egile gizonak die. 50-etatik 2 bakarrik tazket irakurrita. Ta horietako da honeak arriruna, un amor, Sara Mesarena osartu dutela. Gero, 50 horietatik esan hon, ezagutu irakurtze gogoa, edo nire burrengo irakurketetan, Will list horretan daukatena, edo egile horren beste bat irakurrita, dauzkat 7. Hoien arten daudelako adibidez, Almudena Grandes,
Almudena Grandes da olako adibidez, edo nik irakurri nuen adibidez, Las edades de Lulu. Eta gero el lector de... Bueno, berdin du. Asko gustatzen zait, eta bueno. Gero baita irakurri nuen Eduardo Mendoza gaina, duela gutxi saritu egin zuten GURB, ez dizue GURB, ez? Hoi irakurri nuen, zematen du bere garaien makizon zea okizula, nik ez duen harrapatu, betzeten gustatu. Eta gero ere baita Luis Landeron beste bat irakurri nuen, enaizela ez da batzen izen gura, ez zezkiten gustatu. Gero dao, zerrenda horretan Bernardo Atxagan, Obabakoak, Bernardo Atxaga zeten joiz irakurri. Ja, bakit, asimat. Ez irakurri inoiz? Bueno. Nere izeba kakatu ingoit, osea, bai, nere izeba superfan da, oain gaina berri atera du, ez, narak, nola izan, bai, uste baiz? Bueno, dana dalakoa. Edo oso gustu txarrauket, edo oso ona ikusita zen egin duen zerrenda, edo frankotik ona orduan zez, osea, aldatu hau ez, bueno, irabazlea, claro, geho baita ikusi nun irabazlea zala, eskemen beste... Baina ordenean daude? Bai, ordenen daude, eta irabazlea da Corazón tan blanco Javier Marías. Vale, nahi gizon honek, sonatze ziten, eta holako gauzak, baino listan behin baino gehiotan dao, gero ere baini daukat algoritmo bat liburu gomendatzeko taula, Javier Marías de xienta izaitateatzen, eta Javier Maríasen Corazón tan blanco erosiet. Baino bakite gilea gauzatxoak. Orduan, hoi igual urrengo saion tengo deu, baina, bueno, ezagin dola esan sentitzen naiz, ezagitela ze irakurrieten, o igual pixka gehiago, ezagit. Ez, erlatibizatu egin behar dira... Igual zerrenda honekin sartu ez gaitezke ere, bai, pixkatu. Bai, erlatibizatu egin behar dira zerrendak. Eta, Babeliak atera duelako, 50 liburu hauen zerrenda, ez du esan nahi, zuk ez badituzu 50 irakurri, aritu zarela txampuaren etiketa irakurtzen. Ez. Gauza bat esango izut, bakizu zema pertsona falda zaizkiten Dolores Redondo. Oendik ez etekarri, baina nire ustez errespetu gaiek idiotelako bere liburui, Dolores Redondo, Julia Navarro, novela historikotan, oza, esanet, Carlos Ruiz Zafón. Bai, bueno, nik gozat esango izut, Eta ez dago, adibidez, Kataluniako katalanik ez dago, Euskaldun basartu dute. Badago, katalana, ez? Nun ikusi dut nik. Montserrat Roches. Juan Marse, baita katalana da, bai. Gero ere bai, komentariok irakurtzen jarri nik. Bueno, nik zerrenda honen berri izan nuen Irene Ballejok jarri zuelako bere Instagram kontuan, eta hori bai begira adibidez, liburu hori agertzen da zerrendan, Irene Ballejo agertzen da, El infinito non junko. Zoragarria da. Euskaratuta dago. Zoragarria da liburu hau, eta merezi du zerrenda honetan egotea, eta zerrenda guztietan egotea, eta berak elkarbanatu zuen zerrenda. Eta bere Instagram kontuan, eta egin zioten lehenengo iruzkina izan zen, orain ez dut gogoan nork idati zuen, baina jarri zion zerrenda hau egin duenak, ez du irakurtzen. Claro, eta pentsatu begira, zerrendak azken finean dira, hau dena subjektiboa da, eta ia da, nire ustez liburuanak daudela, hemen, nik 6 irakurri ditut, 50-tik 6, uskeria bada. La mala costumbre, hoi nire listan dago. Adibidez, 6 irakurri ditut, eta zazpigarren bat ari naiz irakurtzen, hasi naiz irakurtzen, baina momentuz 6. Eta egia da, nik esaten dut, sentitu naizela pixka batez, ai ama, ze gutxi diren 6, ez? 50-tik 6 ze gutxi diren, baina aldi berean, aizu, hartu behar duzu, besanez, begira, urrengo batean ez badakit zer irakurri, zerrenda hartuko dut, eta hortik joko dut. Eta gero bakoitzak, bere iritzia eduki dezala. Nik hemen ikusten dut zerrenda honetan, 15. postuan, Fernando Aranbururen Patria. Eta irakurri daukat, Patria irakurri daukat, eta azkar batean irakurri nuen, nola idatzita dagoen kontuan hartuta, gaia interesgarria dela kontuan hartuta, errex irakurtzeko modukoa delako, baina niri etzait iruditzen. Betiko alderdi bat dago. Eta 15 horietan... Nik ez dut irakurri, baina asko irakurtzen duen inguruko jende askok aitortu dit literatura ikuspegiatetik nahiko liburu eskasa dela. Zein Patria? Bai. Ne gustatu zitzaidan. Nola ez zegoen idatzita edo
Hori bai, baino gero zuke realitatea dakizu historikoki etarena, eski azkenen, eta esatezu, jo, lista hau zer da politika kontu gehiago, ez? 15. jartzeko patria. Sana, eski baiet. Horregatik nik epaimaiei nola errespetu bat ematen dieten hasiera batetik, ez? Gero, bueno, batzutan... Nik soilik 3 irakurri ditut hemen. Zein dira? Bat, uagakoak. Bestea da Vázquez Montalbanen Galíndez. Eta zemuz, hori? Ondo, baina nik irakurri non hau 16 urterekin, 18 urterekin, ez da egit, oso aspaliko liburuak dira asko, eta horrek ere ematen dit pentsatzera zenik gaur egun gutxi irakurtzen dut. Baina garai batean asko irakurtzen nuen, eta liburu hauetako asko garai haietakoak dira, eta nik beste asko sentitu nituen hauen aurretik. Eta Javier Cercasen Soldados de Salamina irakurri dut, baina Anatomía de un instante ez, esaterako. Hori gerta ez da bai. Eta Javier Marias jarraitzen nuen, pixkat kazetaritza eta literaturaren giro horretan ibili delako, banuen begiz jota esaterako, Luis García Monteroren Habitaciones separadas, baina ez dut irakurri. Eta Almudena Grandes irakurri izan du, baina El corazón helado adiez ez dut irakurri. Julio Llamazares ere interesatu zitzaidan momenturen batean, baina la lluvia amarilla ez dut ezagutzen. Beste, ordua pasatzen ari zaigu. Entzuleok, gordiko 12 pasata dozkagula, agur esan behar dizuegula, ez ginen konturatzen ari. Bagoaz, jarraituko dugu hizketan literaturaren inguruan beste batean. Bihar goizeko 10:05 hemen, bigarren kafean orain, informazioaren txanda, naiz irratian, aur. Keep calm and bigarren kafea.